Nola babestu gizonezko bikotekidearen edo bikotekide ohiaren tratu txarrak jasaten dituzten emakumeak? Auzi hori izan dute eztabaidagai egunotan Hego Euskal Herriko, Espainiako, Galiziako eta herrialde katalanetako instituzioek. Abenduan eta urtarrilean indarkeria matxistak eragindako hilketa kopurua handitu dela eta. Funtsean, biktimentzako babes neurri gehiago eskatuko dituzte fiskalek, behin-behinean bada ere, eta biktimek eurek galde egiten ez dutenean ere bai. Erasotzaileentzat behin-behineko espetxealdia eskatzen ez duten kasuetan, gizonei gailu telematikoak jartzeko eskatuko dute, biktimak arriskuan daudela antzematen dutenean. Izan ere, Espainiako estatuan 2022an eraildako Andreen 43%k salaketa jarria zuen aurretik, baina horien herenek baino gutxiagok izan zuten babes neurriren bat. Kaixo guztioi eguerdion eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Urtarrilak 12 ditu gaur osteguna da. Aldaketak datoz beraz, indarkeria matxistaren aurkako borrokan. Madrilgo Barne Ministeriotik iragarri dute, erasotzaile matxista arriskutsuenei eskumuturreko telematikoak inposatzea eskatuko dietela epaiei. Beste neurri mota bat aztertzen ari da ministerioa ere, emakumei nolabait ohartaraztea ezagutu berri duten gizon batek aurrekari matxistak ote dituen. Oraingoz baina ez dakite nola gauzatu ideia hori, fiskaltzak zalantzak agertu baititu horren harira. Behin biktimen babesean aurrera pauso nabarmenak eman eta gero, egin dezakegun guztia egin eta gero, orain fokoak neurri baten erasotzaileengan jarri behar direla, eta orain arreta batez ere erasotzaileari zuzendu behar zaiola, ezta? Orain zehaztu behar da hori nola gauzatu behar den, eta portaera horri edo joera horri babes juridiko argia eta irmoa eman behar zaio. Eta epaitegiekin lotutako beste berri bat, auzitegi konstituzionalak presidente berria izango du aurrerantzean. Cándido Conde Pumpido magistratu, Espainiako fiskal nagusi izandakoa. Abian da beraz konstituzional berrituaren ibilbidea. Madrilgo auzitegi konstituzionalean aldaketak datoz beraz, gehiengo kontserbadorea hamarkada batez bertan mantendu ondoren. Iker Bizkargoenaga, naizeko kazetaria daukagu pantailaren bestalboan. Kaixo, Iker? Bai, egunon, eguerdion. Bueno, aipatu dugu, ez da Cándido Conde Pumpido izango dela konstituzionalaren buru, baina nor izan den jakin da ez, agian gehiegizkoa irudikutuko zaio norbaiti progresista adjetiboa erabiltzea. Bai, progresista edo konservadore hitzak etiketa dira definizio baino, kasu honetan ikusten dute oso gehiagizkoa dela, aurrerakoia dela esatea. Cándido Conde Pumpido batez ere PSOEren fontanero bat izan dela eta dela esan dezakegu.
Euskal Herrian aipatu duzuenez oso gogoan daukagu 2005 prozesu, elkarrizketa prozesura bukatu zenean, gobernu espainolak abiatutako oldarraldiaren pieza nagusietako bat izan zela, berak sinatu zituela hainbat alderdi eta kandidaturaren hautagaitzaren ilegalizazioa, eta azken muturreraino eraman zuela jarrera hori. Gogoratu behar dugu 2011an bertan, aurreko saioa bukatu zenetik urte batzuk igaro zirenean, sorturen legeztatzearen kontra egin zuela, ez? Gaur egun sortu legezkoa baldin bada, Elda Konde Pumpido bezalako epailen erruz, ez? Azkenean, galbaia pasatu zuen, baina Konde Pumpido fiskala zen une horretan, eta kontra agertu zen hasiera-hasieratik. Esan daiteke, hor talka handia egon dela eta badagoela Espainiako judikaturan PP eta PSOEren artean, eta bakoitza badituela bere morroiak edo bere piezak judikatura horretan, auzitegi konstituzionalak kasu honetan, baina gehiagizkoa da Konde Pumpido progresistatzat hartzea hori argi. Bai, izan ere, gaur bertan entzun dugu berriro ere esan ez, Espainiar Konstituzioak berak autodeterminazioa edota independentzia bera debekatzen dituela, bine eta berriro errepikatzen dituen gauzak. Bai, eta argi dago, alakoak esan dituela eta esango dituela, ez? Azken finean Konde Pumpido sistemaren beste herramienta bat da, aurretik eta familiatik datorkion gauza bat da, gogora dezagun beraita izen berekoa epaia izan zen eta magistraturan karrera luzea egin zuela frankismo garaian baita ere, bere semeak Konde Pumpidok beste profil bat izan zuen hasieran eta egia da Jueces y Juezas para la Democracia elkartea sortu zuenetako bat izan zela, baina argi izan du baita ere bere egitekoa egungo estatua eta egungo sistema 1978an ezarri zena defendatzea eta gotortzea izan zela. Berak, PSOEren eskutik egin du bide hori guztia, kasu batzuetan fiskal gisa, beste batzuetan epaile gisa, baina mundu guztiak badaki, bera kasu honetan baita ere, PSOEren tresna gisa dagoela auzitegi konstituzionalean. Orain arte egon direnak, 10 urte hauetan egon direnak, PP-ren eskutik joan dira, hor aldaketa bat egon da, eta PSOE garaipen bat erdietzi du, baina denek bat egite dute egungo sistemaren indartzean eta gotortzean. Eta gaur bertan ere bestelako berri bada ere, sedizioa indargabetzuko dutela, gaurtik aurrera, eta dagoeneko Puigdemonti kendu diotela delitu hori zerezan handia emango duena baita ere, ezta? Bai, sedizioaren delitua bertan bera edo transformatu egin da nolabait esateko. Egia da, lege berri horri lupa batekin begiratu behar zaiola, beste kasu batzuetan zigorrak gogortu egin daitezkelako, eta nez eta sedizioak kendu beste profil edo figura juridiko batzuk sortu dituztelako, eta ere antidemokratikoak izan daitezkeenak, baina egia da baita ere, kasu honetan adibidez, Puigdemonti eta beste auzipetu batzuei mesede egin diezaiekela kargu hori kenduta. Egia da baita ere, jarenak hartu duen erabaki honen atzean, beste kargu batzuk jarraitzen direla indarrean, eta oraindik ez dela beraien kontrako espata juridikori altxatu, ez? Baina, hor pausu bate eman da, gerta daiteke sedizioarekin batera eta malversazioaren figurare aldatu dela ikusita, Kataluniako buruzagi horien etorkizun juridikoa pixka bat aldatzea, baina sedizioaren aldaketa edo zabetze honekin horren atzean ere badaude beste mugimendu batzuk, eta dena elda zuria, ez? Ikusiko dugu hemendik aurrera zenolako norabide hartzen duen guztiak. Iker Bizkargoenaga, mila esker beste behin gurean izategatik. Esker zuei, noiza. Eta aipatu bezala, Pablo Llarena Auzitegi Goreneko magistratuak zigor kodearen erreformaren ondorioak zehazten dituen autoa eman du, ostegun honetan bertan, eta sedizio delitua erretiratu dio Carles Puigdemont Kataluniako presidente ohiari. Baina auzipetuta jarraitzen du dirua bidegabe erabiltzeagatik eta desobedientziagatik ere. Erreforma hori gaur sartu da indarrean, auziezean deklaratutako auzian auzipetuta dauden Carles Puigdemont Kataluniako Generalitateko presidente ohiarentzat, Antonio Comín, Luis Puig eta Clara
Ponsatí kontseilari hoientzat eta Marta Rovira Esquerra Republicana de Kataluniako idazkari nagusiarentzat ere. Puigdemont, Comín, Ponsatí eta Rovira auzipetuta zeuden sedizio delituaren indargabetzearen aurrean. Instruktoreak uste du horrekin lotutako gertakariak desobedientzia delitu batean zar daitezkela orain. Uste baitu ez datozela bat desordena publikoen delituarekin. Ez zaren formulazio berriarekin, ez egitateen unean indarrean dagoenarekin. Erreformak sedizio delitua desagerrarazi eta desordena publiko larriagotuko delitu bilakatuko du. Ondorioz, 15 urteko gehienezko zigorra 5 urtekoa izatera igaroko da. Gai aldatuko dugu. Bizkaiko metalgintzako protestengatik beste langile batek deklaratuko duelako Bardakaldoko epaitegietan ertzaintzak jarritako salaketagatik. Guztira, 7 langile daude deituta deklaratzera. Auzipetuei babes adierazteko protestak deitu ditu sektoreko gehiengo sindikalak eta kritikatu dutenez, salaketa horien helburua da grebak kriminalizatzea. Unai Orbegozo, Comisiones Obreraseko industriarloko prentza arduraduna eta Iratxe Azkue labeko industria arduraduna. Jazarpen bide hau ez dela egokia, deklaratzea bertatutako langilea dela, grebalaria dela eta borrokalaria dela, baina ez dela inola ere gaizkilea, bai bere eskubideen defentsan eta baita Bizkaiko metalgintzako langile guztien eskubideen defentsan borrokatu duela. Salatu nahi duguna da, ertzaintza horrelako inpunitatearekin aritzen bada Bizkaiko metaleko gatazketan eta beste gatazketan da atzean erabaki politiko bat dagoelako. Erabaki politiko horren helburua da edozein langile borroka kriminalizatzea eta zentzu horretan PNV eta Enplegu Sailari eskatzen dioguna da bertan bera ustea dauden inputazio salaketa eta isun guztiak. Eta gainera Bizkaiko metalgintzaren gatazkan korapiloa oraindik askatu gabe, Eusko Jaurlaritzaren bitartekaritza eskatu dute Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek. Hilabete baino gehiago igaro da bi aldeak bildu zirenetik eta oraindik ez dute beste batzarrek zehaztu. Elak deituta protesta egin dute gaurkoan Bilbon patronalaren egoitzaren atarian eta sindikatuak adierazi duenez, greba egun gehiago antolatzeko garaia da. Mikel Etxebarria, Elako industria arduraduna. Guk uste dugu, negoziaketak mahai ofizialean eraman behar direla aurrera. Ikusi dugu medioen bidez, mediazio prozesu bat, bitartekaritza prozesu bat aurrera eramango dela. Guk esan dugu baita ere, edozein anbitotan nun metaleko lan baldintza jorratuko diren, tratatuko diren, gu egongo gara. Orduan, mediazio prozesu hori badago, ela hor egongo da. Hortik aurrera ere, guk gure posizioa ere bertan adierazoko dugu, gure zutetan, negoziaketak mailan eraman behar direla aurrera. Daukaguna da, patronala mugitzeko era egokiena eta ia bakarra dela borroka eta mobilizazioak eta grebak. Eta akordioa lortu dute Gipuzkoako ehungintza merkataritzako langileek. Elak historikotzat jo duen akordio hau 19 greba egun egin ondoren iritsi da. Akordioak 2010-tik 2025erako indarraldia izango du eta besteak beste KPI-aren ordutegiaren eta digitalizazioaren araberako hobekuntzak jarriko dituzte indarrean. Amaia Pintado, Elako Gipuzkoako merkataritza arduraduna. Akordio hau oso akordio ona da, sektorean dauden 2.200 bat langileen lan baldintzak hobetzen dituenak, hemen egoera desberdinak zeuden eta esan ezagun kolektiboaren herriak edo soldata izoztua zeukala 2009-tik eta akordio honen ondorioz, soldata KPI-arekin aktualizatuko dira 2021 arte eta hortik aurrera 2025 arte KPI-ko soldata igoerak ere bermatu dira, bai. Eta azken egunotan ere aipatu dugu indarrean dagoeneko fruta eta barazkiak ontziratzeko debekua. Debekatuta dago fruta eta barazkiak plastikoko ontzietan saltzea baldin eta kantitatea kiloterdi baino gutxiagokoa baldin bada. Neurri hau eta beste gai batzuk jorratuko ditugu jarraian, Lorea Flores, Greenpeaceko kidearekin. Eguerdion, Lorea. Eguerdion zeri ere. Plastikoaren neurri berri honekin esan daiteke amaitu direla beraz mandarinak, bananak eta bestelakoak zurituta eta plastikoaren barruan ikustearen amesgaizto hori? Berez bai ez, arauak erraten du ezin direla ja dagoeneko barazkiak eta frutak saldu kilo eta erdi baino pakete txikiagoetan,
baina, bueno, gu Greenpeaceetik badugu zalantza, ez? Azkenean batzutan arauak iteak ez baitu erran nahi gero horik implementatzea, ez? Eta baditugu zalantzak, supermerkatu eta olako saltokia handiek ere benetan legea aplikatuko duten edo beraien trikimailuak bilatuko ote dituzten lege hau hori saiestu ahal izateko. Orduan, guretzat hitz positiboa bada legea bera, baina orain lortu beharra dela da bera implementatzea. Eta ez hori bakarrik, ez beste alde bat ere baduelako neurriak, eta hori eta barazki eta fruitui bakarrik eragiten diela, eta azken aldian ere ikusi dugu, ez, biralizatu den zerbait izan delako, arrautza frigituak plastikoko ontzi batean saltzen hasi direla supermerkatu famatu batean, eta horrelako hainbat adibide daudela ere oraindik. Bai, noski, hori erranduzun bezala, lege honek bakarrik fruta eta barazkiei eragiten dio, eta beraz bertzelako elikagai guztiak eta bereziki arrautze frigitu hauek bezala, ez, prestatuta datozen elikagai guzti horiek plastikotan bilduta saltzen jarraitzen ahalko dute. Orduan, lege honek ez du eragiten eta pena bada, bertzetik ere kontutan hartu behar dugu konsumitzaileek ere ze indar dugun, ez? Alde batetik dago lege hau, ez, nolabait behartzen diena enpresei eta saltokiei beraien moduak aldatzen, gero bertzetik badago konsumitzaileek daukagun indarra, ez, eta arauak antzinerain arren ezin dugu antzi kontsumitzaileek segun eta ze produktu aukeratzen dugun gure erosketarako almen handia dugula ere salmentan jartzen diren produktuetan, ez, eta pentsatu beharko dugu agian hori arrautze prezituak plastikoan bilduta hori den behar duguna edo bertzelako gauza batzuk ez erusi. Kontzientzia klimatiko hori piztea, ez, handi batean, izan ere datuak hortxe daude, esaterako aurreko urtea inoizko urterik beroena izan dela? Bai, ez, zientzia aspalditik dabil eta ekologistak ere erraten, ez, aldaketa klimatikoa badatorrela eta nabaritzen hasi gara, ez, aurten izan da urterik beroena, baina aurreko urteetan ere uztailarik beroena, edo, olako errekorrak urtetik urtera gainditzen goaz, aurten temperaturarena, hori agian datu esanguratsuena da, baina ezin dugu antzi Euskal Autonomia Erkidegoan bertan ere eta, Nafarroan ere sekulako idortea izan dugula udan, ez, herri batzuetan ur hornitzketa arazoekin izan dira, suteak berdin, ez, eta, egoerari buelta eman ezean, ez, hau gero eta okerragora joanen da, urtetik urtera rekor berria gainditzen joanen gara, eta honek ekarriko dituen eragin guztiekin. Dena den ere bada positibo izateko zerbait edo berriren bat behintzat, eta hori da ozono geruza bere onera intzutzen ari dela dirudiela pizkanaka, ez? Zer erakusten du honek, Lorea? Hor, kontutan izan behar ez, ozeano geruza zulo hau eragiten zuten edo eragiten duten eragile nagusiak direla CFC izeneko gas batzuk, ez? 80. hamarkadan ekologista batzuk, ez, hasi ziren horrekin protestan eta momentu horretan agintariek kasu egin zuten, ez? Eta 1987 urtean Montrealeko protokoloa sinatu zuten 200 herrialde baino gehiago, justo konposatu hauek debekatzen. Horrek ekarri du, ordutik ona, konposatu horren erabilera debekatu zenez, gutxinaka konposatoien presentzia beti egitea, eta orduan ozono geruza berriz ere osatzea. Honek ze adierazten digu, ez, gaur egungo egoeran, ez? Gaur egun aldaketa klimatikoa ere bereziki badakigu eragina dagoela negutegi efektuko gas batzuengatik, ez? Eta horretan ezagunena karbono dioksidoa. Hauen emisioa murriztu behar ditugu, eta ikusi dugu nola, 87an hainbat herrialdek konpromezu irmo bat hartzeagatik ozono geruzako zuloa bide honean doala, olako neurriak behar ditugu, ez? Gauza da, ez dugula sinesten, ez? Guztiz aldaketa klimatiko hainen gainean dugunik edo badirela kontrako presioa honiz, baina oraindik ere ez dugu olako neurri irmorik gaur egun gainean benetan
CO2 eta antzeko negutegi efektoko gasen emisioak murrizteko, ez? 2030erako 35% murriztu beharko genuela dio zientziak, baina gaur egun ditugun konpromiso eta neurriak politikari edo gobernuen aldetik aitzahulak dire eta enpresak dituzte milaka trikimailu, karbono konpentsazioak edo zuhaitz landaketak eta olakoak, ez? Beraien lanak egitea atzeratzen duen. Orduan, erabili genezake ozono geruzako zuloaren kontu hau eredu bezala orain egin beharko genuenarekiko, ez. Bai, neurriak hartzea azken batean emaitzak ematen dituela. Lorea Flores, eskerrik asko beste bengurean izateagatik. Ni esker zeri ere. Eta zinemari eta kulturari keinu bat egiteko, Paul Urkijo zinemagileak eta Irati filmaren taldeak hasiera emango dio aurtengo txotx garaiari Trebiñuko sagardotegian. Bertan izan da Nerea García lankidea. 2 urteren ondoren txotx denboraldiari hasiera emango diote neurri murriztailerik gabe. Azkartzako Trebiñu sagardotegia anfitroia izango da eta Arabako fruituzain eta sagardogile elkarteak keinu bat egin dio zinemari eta kulturari. Paul Urkijo eta Irati filmaren taldea aurtengo gonbidatuak izango dira. Haiek hasiera emango diote Arabako txotx denboraldiari. Gabonen ostean eta urtarrilaren 2. astetik aurrera zabalik izango da Arabako sagardotegien denboraldia. 2023an Arabako 3 sagardotegi nagusiek, hau da Aramaioko Iturrieta sagardotegiak, Azkartzako Trebiñu sagardotegiak eta Kuartango sagardotegiak 60.000 litro sagardo eta sagar zuku inguru ekoitzi dituzte. Sagarra iraietik urrira bitartean bildu ohi da, baina aurten lehortearen eraginez bilketa aurreratu behar izan dute. Aurreko urtean baino 95.000 litro gutxiago bildu dituzte. Hala ere, sagardogile arabarrek nabarmendu dute aurtengo sagarren kalitatea. Ekitaldi berezia antolatu dute denboraldiari hasiera emateko, eta horretarako zinemari eta kulturari keinu bat egin diete. Irati filmaren taldea izango da gonbidatu nagusia. Paul Urkijok eta bere taldeak Arabako sagardoaren denboraldia abiarazteko ardura izango dute. Gauzak horrela neurri murriztailerik gabeko lehenengo denboraldia izango da. 2020an martzoan gelditu zen pandemiagatik. 2021an soilik eguerdian irekitzeko baimena zuten sagardotegiek eta hainbat neurri bete behar zituzten. Eta 2022an denboraldia erabat baldintzatuta zegoen. Eta Gasteizko Salburuako tranbiaren probak hasi dira eta aurreikusten dute martxorako martxan izatea. Euskal Tranbide Sareak Salburuako tranbiaren obrak amaitutzat eman du eta urtarrilaren 10ean hasi dira lehenengo probak. Nerea García. Ekialdeko tranbiak 5 geltoki izango ditu Salburu auzoan eta hiriko erdigunarekin lotuko du periferiako auzoa. Urrengo 2 hilabeteotan probak egingo dira ia 3 kilometroko ibilbidean. Guztiak izango dira bidaiaririk gabe. Erakundeek adierazi dutenez aurreikusten dute martxorako martxan izatea. Euskal Trenbide Sareak ekialdeko tranbiaren obrak bukatutzat eman ditu. Oraindik urbanizazio lanak eta instalazio areako lanak amaitzeke daude. Baita ere lore zaintza lanak egiten ari dira. Hala ere azaldu duenez probak egiten hasteko dena prest dago. Urtarrilaren 10ean hasi dira eta aurreikusten dute 2 hilabete gutxienez iraungo dutela. Hasteko tranbiak 2,6 kilometroko ibilbidea zeharkatuko du abiadura oso motelean, ziurtatzeko seinaleztapenak, geltokiak eta distantziak ondo neurtuta daudela. El tranvía tiene que recorrer la vía, entrar en las paradas, verificar las distancias entre el borde del andén y la unidad, verificar la captación de la energía a través de la catenaria y hacer las pruebas de la señalización tranviaria, que son los semáforos que nos ayudan a convivir de una manera ordenada con el resto del tráfico y los peatones. Ondoren, erabiltzaileentzako informazio sistemen probak hasiko dira eta langileen formakuntza. Azkenik, zerbitzuan egongo diren tranbiek azken ibilbide berri hau egingo dute, baina bidairirik gabe. Gauzak horrela udaberrirako martxan izatea espero dute erakundeek.
Bestalde Zabalganako tranbiak ere pisuzko garrantzia hartu du azken hilabeteotan. Eusko Jaurlaritzak eta Gasteizko udalak ez dute momentuz adostu zein izango den lotura berri honen behin betiko ibilbidea. Mano tendida desde el ayuntamiento para poder consensuar cuanto antes el recorrido del tranvía Zabalgana y para que podamos llegar a fin de esta legislatura con el estudio informativo definido, que es el objetivo y el compromiso que adquirimos en su día, ¿no? Izan ere 2023an urtaranen proiektu nagusien artean kalitatezko zerbitzu publikoak nabarmentzen ditu. Eta horien artean tranbia dago. Horrekin batera ekonomia berdearekin, deskarbonizazioarekin eta auzoen hobekuntzarekin lotuta dauden proiektuak iragarri ditu. Eta musika zuzenean saioarekin zita duzue, ostegunero bezala, gaurkoan ere noski. Koldo Otamendi, daukagu pantailaren bestalboan, kaixo? Aupa, golon. Saio berezia gaur datorrena, ez da? Bai, alaxe da. Gaurkoan saio monografiko bat izango dugu eta Ertzainak taldea izango da saio honen talde protagoniza. Talde mitikoa, belaunaldi oso bat markatu duena, baita ondorengoak ere. Bai, alaxe da. Ertzainak taldea ezinbestekoa da Euskal Herriko roka ulertzeko, Euskal Herrian egindako euskarazko roka ulertzeko, eta itzulera kontzertu hauetan izan da Maika Telebista, batez ere azkeneko kontzertu izan gara, Gasteizen ospatu zena, eta bertatik ekarriko dugu gaur gauean ikusi ahal izango duzuen erreportajea. Eta nolakoa izan da, saioaren grabaketa? Kontzertu berezi eskini zuen Ertzainak taldea 2 orduz aritu zen agertoki gainean bere kantu klasikoak jotzen, eta horren aurretik kolaboratzaile batzuk ekarri zituen agertoki gainera, 2 orduz ere aritu ziren, bertsoariak, musikariak, eta guzti horiekin egon gara, taldeko kideekin egon gara ere, agertokira igo aurretik izan zituzten sensazioak ezagutzeko, eta guztiarekin erreportajea osatu dugu. Azken kontzertu hori berriro ere bizitzeko, edo egonetzenari aukera emateko, zer galdu zuten aukera ikusteko, aukera emateko, gaurko saioa, orduan. Bai, holaxe da. Ertzainak taldea aipatu duen bezala ezinbestekoa da ulertzeko Euskal Herrian euskaraz egindako rock musika talde esanguratsua izan da, eta 40 urte pasa diren honetan oraindik kantuak funtzionatzen dutela erakutsi zuten, kontzertu ona eskaini zuen taldeak, musikariak oraindik ere oso gai dira kantua jotzeko, ezin du alderatu 80 hamarkadan izan zanaren Ertzainakekin, beste aro bat da, beste musika era batera jotzen dituzte kantuak, baina hor dago arima, hor dago sustraia, eta hor daude Ertzainak oraindik orain erakutsiz zer esateko gai diren, ez? Eta guzti hori gure gaurko erreportajeari ikusteko aukera izango zue, hainbat kantu ere entzuteko aukera izango da, zuzeneko audioarekin, eta guztiarekin osatuko dugu gaurko saio berezi hau. Ez ezazue galdu badakizue Ertzainak taldea gaurko protagonista musika zuzenean saioan gaueko 10:00 aurrera. Eskerrik asko, Koldo Otamendi. Horixe da, bi esker zuei. Tarte bat eta ostean itzuliko gara, baina aurretik musika zuzenean saioaren, Ertzainaken saioaren aurrerapen batekin utziko zaituztegu eta jarraian itzuliko gara. Gaurkoan Olatz Kamara, Zatze sindikatuko kidea izango dugu gurean. Orain arte. Dina telebistan agertzen denean, apaizatik kalean gurutzatzen aizenean, eta langabetuak kalean diru esker dagonean, lagunek armetara mazaten, asbertzen aizenean, gabe diestazunean, bakartuan agonean, nizela uste, baina soilik amorrua senti dezake, soilik amorrua senti dezake. Hau dena aldatu nahi nuke, aperri bizi nizela uste, baina soilik amorrua senti dezake, soilik amorrua senti dezake. Zuen kontra botatzeko, kontra botatzeko. Little birdie bits.
Gizakiaren arrastoa Antartikara ere heldu da. Zientzialariek lehen aldiz aurkitu dituzte mikroplastikoak Antartikako elur erori berrian. Zelanda Berriko Canterburyko Unibertsitateko ikerlariek Antartikako 19 gunetako lagine jaso dituzte, eta horietako bakoitzak plastiko zatitxoak zituen. Mikroplastikoak material plastikoen higaduratik datoz, eta arrozale bat baino txikiagoa dira, batzuetan begi hutsez ikustezinak. Esaterako guk askotan soinean daramatzagun arropak sintetikoak dira, plastikozko jatorria dute, eta horiek ere erabilerakin fibrak askatzen doaz, eta fibra horiek ere mikroplastikoak dira. Beraz, ez dute jatorri bakarra, baina bai dutena amankomunean neurri txikikoak direla, eta zenbat eta neurri txikiago eduki, orduan eta mota guztietako izakietan barreiatzeko edo zabaltzeko aukera gehiago, eta ondorioz kaltenen bat eragiteko aukera gehiago. Ikertzaileek Antartikan 29 partikula aurkitu dituzte urtutako elur litro bakoitzean. 13 plastiko mota identifikatu dituzte eta laginen 180 etileno politereftalatzkoak aurkitu dituzte. Horiek plastikoz eginiko botila leunetan eta ungintzan erabiltzen dira gehien bat. Identifikatutako mikroplastiko horien jatorria bertako ikerketa zientifikoen guneak direla adierazi du Alex Sabes ikerlariak The Cryosphere zientziari buruzko aldizkarian. Orain arteko ikerketetan aurkitu izan dute mikroplastikoa Antartikako itsas izotzean eta azaleko uretan, baina elur freskoa topatzen duten aurreneko aldia da. Ia Zientzien Akademia Nazionaleko prozesuetan argitaratutako ikerketa garrantzitsu batek dio mikroplastikoak mundu osoan zehar ari direla edatzen, askotan hautsak, haizeak edota itsas korronteak garraietzen dituztela. Horren adibidetza dugu 2020an ikertzaileek mikroplastikoak aurkitu zituztela Everest mendiaren gailurretik gertu. Itsaso sakonetan ere aurkitu izan dira. Zientzialariek diote kutsatze honek eragin lokalak eta zabalagoak izan ditzakela, gizakiongan ere esaterako. Duela pare bat hilabete gizakien odolean atzeman zituzten mikroplastikoak lehenengo aldiz. Ondorio kaltegarriak eragiteko potentziala dute medikuen arabera, zelula heriotza eta alergia erreakzioak barne. Ume txikiei, amaik titi ematen dieten esnean ere, jada trazak edo somatzen direla. Testuinguru honetan ohiturak aldatu behar direla dio eguzkiko kideak, plastikoak sortzari utzi eta horrela horiek galarazi. Mikroplastikoen aurrean ordea ez du irtenbiderik ikusten eta arazo larria dela esan digu. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Olatz Kamara, Zatze sindikatuko kidea da bera, eguerdion ongi etorri. Eskerrik asko. Urte berria, zenolako erronkak ditu aurretik Osakidetzak? Baitu, entzun dugun bezala, lehendakariak esan ditu, 5 erronka garrantzitsu dauzkala oraingo urteari begira, eta erronka horietariko bat Osakidetza da. Berak esan duen bezala, Osakidetzan gaur egun zailtasunak eta arazoak daude, eta guzti horreri konponbideak eman behar zaizkio. Guztiz ados gaude, horrela dela, pandemia aurretik jabagan neuzkan hainbat arazo, eta pandemia dela eta arazoak oraindik gehiagotu egin dira. Arazo guzti horiei konponbideak eman behar zaizkie, guk behin eta berriz esan diogu Osakidetzari guzti horreri aurre egin behar zaiola, erantzunkizunez jokatu behar degula, eta elkarrizketarako prest gaudela, negoziazioarako prest gaudela. Guzti hori osasun publikoa kalitatezkoa izateko da oinarri. Baina hori lortzeko lehen Osakidetza publikoaren motorra langileak direla jakin behar dugu. Beraz, hortik hasi behar gara. Lehenengo eta behin, langileen lan baldintza duinak izan behar dira, beraiek ematen duten arreta kalitatezkoa izateko, eta hemen Osakidetzan daukagun osasun publikoa horrelako izateko, kalitatezkoa. Eta zuen eskakizun horiek plazaratzerako orduan ez main sektorialean, negoziaketetan, zer gertatzen ari da, non dago muina? Bai, mai sektorialean dakizuen ez bezala, hilabeteak daramatzagu ja, urte guztia, arazoekin. Gu mai sektorialetara joaten gara, baina beraiek negoziazioari uko egiten diote. Gai zerrenda bat aurkezten digute, baina gai zerrenda informatiboa da. Ez dago negoziatzeko
borondaterik, eta guk aurkezten ditugun gai zerrendak deuseztu egiten dira. Bertaz, ez dago zer eginik. Zer egin behar izaten dugu, bertara joaten gara, ze borondatea daukagu negoziatzeko, baina derrigortu egiten gaituzte bertatik altzatzera eta joan egitera. Ezin dezakegu onartu jarrera inposatzaile hau. Negoziazioa lehen berreskuratu behar da, lehentasun bat da, premiazkoa da, eta gu horretan gaude. Espero dugu urte berri hau beste jarrera batekin egotea Osakidetza. Bai, behintzate aipatu duzu ere ez, Iñigo Urkullu lehendakariak urte hasieran esandako horiek, besteak beste Osakidetza indartzeko borondatea baduela, lehen arreta hobetzea lehen etxiko duela, besteak beste ez, zuen ustez eta egunerokoan ikusten duzunaren arabera, seinal hori indartu beharko lirateke? Lehen arretak pandemia dela eta aurretiz ere bai, arazoak dauzka. Eta orain arazoak areagotu egin dira. Pandemia momentuan, hainbat zeregin alde batera utzi behar izan ditugu derrigorrez, pandemiari aurre egiteko. Zer gertatu da? Alde batera utzitako zeregin guzti horiek berreskuratu egin behar dira. Orain, itxaron zerrenda oso luzeak, handiak dira. Gaixo paziente kronikoen zainketak atzeratuta daude. Etxeko arreta ere bai egoera berdinean gaude, eta zainketa aringarrietan ere bai berdina gertatzen da. Orduan, beharrezkoa da, biztanlearen osasuna eta kalitatezkoa izateko, guzti hori berreskuratu eta aurrera egitea. Zer gertatzen ari da? Ez daukagula langile nahikorik. Eta hor dago arazo garrantzitsu bat. Orduan, Urkulluk esatea lehen arreta indartu egin behar dela, guztiz ados gaude, baina esandakoa egin behar da. Geroxeago ere aipatuko dugu ez, zergaitik dagoen langile falta hori, baina aipatu duzu COVID-aren eraginez ondorio guzti hauek izan direla, ez, itxaron zerrenda oso luzak daudela, gaur bertan azaleratu da, ez bularreko minbizia detektatzeko probetan soilik 11 hilabeteko atzerapena badagoela Osakidetzan, eta badirudi gainera COVID olatu berri bat datorrela, edo COVID-a berriro ere gure bizitzetan txertatzen ari dela, oraindik ere joan ez zena ez, baina orain aldaera berri horrekin, aurre egiteko moduan gaude? Bai, egia da, esan beharra dago pandemian jarraitzen dugula, eta orain beste arazo bat aurkezten zaigula, 2 kasu aurkitu direla Euskal Herrian, kraken 2 kasu, eta hurrengo asteetan zer gertatzen denaren begiratzen ari gara. Ez dakigu beste kutsadura olatu bat gertatuko den edo ez, eta, klaro, hori gertatu ezean, zailtasunak ikusiko ditugu guzti horreri aurre egiteko. Egin behar duguna, berreskuratu behar dugunari aurre egiteko, eta olatu berri horreri aurre egiteko. Orain gainera, errefortzu dosi horiek ez, ematen ari dira, 4. dosia dagoeneko, hori ere antzematen ari zarete? Hori da, badakigu pandemiari eraginkorrena dela musukoa eta txertaketa ipintzea. Osakidetza biztanleriari dei egin dio 4. txertaketa egiteko, eta horrek lehen arretan behin eta berriz ere lan gainkargar handiagoa datorkio. Guzti hori kudeatu egin behar du. Zenolako bestelako lankargak izan dituze azken urtean zehar, erizainek? Azken urtean zehar gertatzen dena da, lehen digia erizain gutxi zeudela, eta orain arazoa gehitu egin dela. Orduan, betiko lanez gain, askotan ere bai, zure lankide ezaren lan ere bai egin behar duzu. Dakizuenez, Europar Batasunean, 1000 biztanleko 8,8 erizain daude. Eta gaur egun Osakidetzan, 1000 biztanleko 4,8 erizain daude. Horrez gain, beste arazo bat ere bai badaukagu. Hemengo erizainak, osagileak, beste profesionalak ere bai, atzerrira joaten ari dira. Hemengo lan baldintzak direla eta. Eta orain dela urte batzuk, Espainiako beste probintzietako langileak ona etorri dira. Baina hemengo lan baldintzak direla eta
beraien herrietara bueltatzen ari dira. Orduen, erizain kopurua gutxitu eginda eta lan gainkarga askoz handiagotu eginda. Beraz, zuen ustez zergaitik dago, behin eta berriro ez Jaurlaritzatik esaten dutelako, ez, mediku falta dagoela edo eta profesional falta dagoela, ez, baina ez dute sakontzen zergaitian edo zuen ustez lan baldintzetan dago arrazoi nagusia? Hori arlo oso garrantzitsua da. Zuk lan baldintzak duinak badauzkazu, egoera honean lan egiten baduzu, erakargarriagoa izango da. Adibidez gaur egun, hainbat behin-behinekotasun langileek kontratu bat ematen zaie, gero bihar igual arratsaldeko txanda dauka, deitzen zaio telefonotik, mesedez ez etorri arratsaldez, etorri gauez, ematen dizut egun hau librea, baina etorri hau beste biak, denbora guztian daude aldaketak egiten. Ze pertsonaren batek bajartzen badu, edo zelan nork egiten du pertsona horren lana. Orduan denbora guztian zaude lankidei favoreak eskatzen eta zure kartelera, zure egunerokoa aldatzen. Eta ez hori bakarrik ez, aurreikuspenak ere ez dira oso onak, datozen 3 urteetan guztira 2300 medikuk eta erizainek hartu beharko dutelako erretiroa, ez? Zer dator? Hori da, hori arazo handia da. Aurreikusita zegoen, guk behin eta berriz esan diogu bai Eusko Jaurlaritzari eta bai Unibertsitateako Ministerioari arazo gertatuko zela, hau jakinean geunden. Zuk badakizu zure langileak, Osakidetzako langileak, zelako adina daukaten, badakizu momentu bat iritsiko dela, erretiroa hartuko dutela. Datorren 2 urteetan, 915 erizainek hartuko dute erretiroa Osakidetzan. Eta bestalde, begiratzen baduzu zenbat ikasle, zenbat erizain berri irtetzen dira urtero Euskal Herriko fakultateetatik. Urtero 300 erizain irtetzen dira. 300 urtero bider bi, 600 erizain berri irtengo dira datorren 2 urteetan. Eta erretiroa hartuko dute 915. Hor, ez da, zenbakiak ez dute ematen, hori jakinean zegoen Osakidetza. Eta guk behin eta berriz esan diogu. Gero ere badago lan eskaintza publikoa, ez? Dauden arazo edo erronka guztia hauei aurre egiteko modukoa izango da? Beitu, lan eskaintza publiko hau, egonkortze prozesua esaten zaionari, gu pozik gaude, hori horrela izan behar da, 2 urte generatzaman esaten hau gertatu beharko zela, eta Europar Batasunak Osakidetzari derrigortu egin dio hau eguneratzera. Zer gertatzen da? Osasun sailak esaten dau, lanpostu berriak sortu direla Osakidetzan. Hori ez da horrela. Berak daki eta guk ere bai badakigu. Ez dira lanpostu berriak. Lanpostu horiek, orain dela urteak eta urteak sortuta daude Osakidetzan. Baina ez eukaten kodigoa esaten duguna. Ez ziren benetazko Osakidetzaren plantillazkoak. Hor zeuden pertsonak, 3 hilabetero edo kontratuak luzatzen zitzaizkien, eta horrela urteak eta urteak. Edo pertsona saldatzen zen, baina lanpostu existitzen zen. Orain, Europar Batasunak derrigortu egin dio, behin-behinekotasun kopuru handi hori egonkortzen. Eta egonkortasun hori izan beharko zen, jaitsi beharko zuen 8%. Ez dakigu, hori lortuko den edo ez den lortuko. Ze badakizuenez, prozesu guzti honetan Osakidetzak ez digu gutxi parte hartzen. Ez digu usten negoziatzen, ez digu usten parte hartzen, orduen ez dakigu hori lortuko den. Guk harreman oso istua daukagu langileekin, errealitatearekin egunero gabiltza, ospitalean lan egiten dugu, beraiekin gaude egunero eta guk badakigu zelako langileak dauden, zenbat kopuru langilea daude, guk informazio handia daukagu, ze beraiekin harreman estua daukagu. Eta guk gara beraien ordezkariak. Osakidetzak egin beharko zeuena da, langileen ordezkariekin elkarrizketa egin, negoziatu, informazioa tartekatu,
eta negoziazioa berreskuratu. Lehen aipatu dugu erretiroarena, zer etorriko denez, eta alde batetik egongo litzateke Osakidetzak edo Osasun Sailak egin dezakeena, baina fakultateak ere aipatu dituzu, ez? Unibertsitatean ere plaza gehiago zabaldu beharko lirateke? Bai, hori da guk eskatzen duguna. Erizain gehiago behar dira, eta adibidez orain Deustuko Unibertsitatean 80 plaza ipini dituzte, erizaintzako fakultatean ikasketak egin alizateko, eta horrek 80 plazekin ere bai ez daukagu nahikorik. Handiagotu egin behar dira. Erizain kopurua handiagotu egin behar da Osakidetzako plantillan. Dena den eta sindikatu desberdinek, ez, azken urteetan murrizketa hitza erabili dute edo duzue, Osakidetzan gertatzen ari dena definitzeko, ez? Dena den Eusko Jaurlaritzatik behin eta berriro ari dira hori ezeztatzen ukatzen, dena den bai, eta lehen aldiz, entzun dugu baita Iñigo Urkullu lehendakaria autokritika hitza erabiltzen, ez? Nola ikusten ari zarete guzti hau? Beitu, nik ondo ikusten dut, berak esatea autokritika bat egiten ari dela. Guk mai sektorialetara joaten gara, han ez duteles nahi elkarrizketarik. Abenduaren 7an, Osasun Sailburuarekin bilera bat eskatu genuen, Gotzone Sagarduirekin egon ginen, eta esan genion guzti hau bideratu egin behar zela, negoziazioa berreskuratu behar zela, eta egoera latz eta larri oneri konponbidea eman behar zitzaiola. Urkulluren hitzekin, autokritika bat egin duela, esan du Osakidetzan arazoak eta zailtasunak daudela. Guk espero dugu erreflexio bat egitea, eta egiztan erantzunkizunez dauzkagun arazo guztiei aurre egitea. Eta konponbideak aurkitzea. Hainbat arazo dauzka, hainbat fronte dauzka, langileen gabeziaren gain, hainbat ositan, hainbat arazo dauzka. Adibidez, transfusio eta gizaeunen zentroan, beraien langileek aldarrikapen bat egiten ari dira, diskriminazio bat jasaten ari direla salatzen dute, eta parekatzea eskatzen dute beraien beste lankideekiko. Osakidetzak proposamen bat ipini zuen, mahai gainean, baina bapatean, inolako azalpenik gabe, deuseztu egin zuen bere alde bakarretik. Eta gaur egun, horreri ere bai negoziatzeari uko egiten dio. Eta langileek jarraitu egiten dute elkarrataratzearekin, hainbat greba egun egin dituzte, bidezkoa dena lortu arte. Ikusten duzu, basurtuko bihotz kirurgiarekin ere bai, hainbat arazo euskala, Donostiako osiarekin ere bai. Arazoei konponbidea eman behar zaie. Gu hemen gaude negoziatzeko, negoziazioa berreskuratzeko, eta guzti horreri bereiekin aurre egiteko eta konponbideak aurkitzeko. Osasungintza publikoa ari garelako, noski horrek barne biltzen duela erizainak, medikuak eta bertan lan egiten dutenak, baina gizarte arazo bat dela, azken finean baita ere. Bai, noski baietz. Langileenz gain, guztio gara biztanleria, guztio gara gizartea, eta gizartea oso azerre dago Osakidetzarekin. Beraiek adierazten dutena da, gaurko Osakidetza eta lehengo Osakidetza ez dela berdina, ez daukatela osasun arreta berdina, itxaron zerrendak handiak daude, arazo den bat edo gaixotasunen bat badaukate, alde batetik osasun zentroetara, bai proba bat egiteko edo espezializazioetako kontsultetara joateko, zailtasunak dituzte eta horrek zer egiten dau. Aseguro pribatuetara joatea. Guk hori ez dugu nahi. Guk osasun publiko kalitatezkoa nahi dugu. Eta horregaitik biztanleria azerre dago. Uste dau Osakidetza ez dela berdina eta gabezia asko daudela. Hazkunde handia eman dela uste duzu edo ez dakit agian datuak dituzue osasungintza pribatura?
Bai, nik uste dut asko onditu dela, osasun pribatua, eta hor ere bai, gertatzen dena diskriminazio bat gertatu daiteke gizarte guztien. Nor joan alden, osasun gintza pribatura, eta norrez. Eta gu beti aldarrikatzen duguna da osasun publikoa. Urtea amaitu zenuten mobilizazioekin, urtarrilean ere, edo aurten ere, mobilizazio gehiago ikusten dituzuen? Bai. Horrela jarraitu beharko dugu Osakidetzaren negoziatzeko borondatea eta errealitatean Urkulluren hausnarketak praktikara errealitatera ekarri arte. Mobilizazioekin, elkarretatzeekin, grebeekin, komunikabideetan gertatzen dena azaltzen, guztiarekin jarraituko dugu bidezkoa dena lortu arte. Datarik badago dagoeneko, ala oraindik ez? Ez dakigu gauze begiratzen, eta espero dugu hurrengo egunetan Osakidetzak keinuren bat adieraztea, pausure bat ematea hurbiltasunera. Ikusiko dugu zer gertatzen den. Olatz Kamara, Satze sindikatuko kidea, eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistaren gerturatzeagatik. Zuei, mi esker. Hurrengora arte. Eta tarte baten ostean itzuliko gara, beti bezala, solasaldiari ekiteko gaurkoan gurekin izango ditugu Zurina Rodriguez eta Eneko Ander Romero, orain arte. Gazman tradizioan uste dut beti dani dakagu, nire aitaren aitatzi ez Lorentzoinan etxean, baizik nire amatxiren aldetikan, hartzaiak ziren bizi zen beste moduz, eta orain kabala guztia dakago hemen, leheno trasumantea ginen. Nik hasi nintzen, egiten du ja 20 urte, nire Otxo Beñardoren bere ardiak ezarri zuen nire izenaz. Eta bueno, hasik indien, leheni 40 ardekilan, gero ja igo ginen 100 eta orain ja badugu 250. Ardia, bildotxak eta zezenak denak. Funtsean, Trigolimpio da, 4 famili arteko, 4 abeltzain egin duten proiektuaren bukaera da hau. Eta denen artean eraiki genuen hau gure egoitza edo gure sala. Erabaki genuen orain dela 10 urte edo elkartzea 4 familiek edo 4 esplotazioak salmenta orduan. Eta orduan salmenta egiten dugu dena elkarrekin. Behin gure bai aretxeak, bai zaldiak edo bai bildotxak ateratzen direnean gure esplotazioetikan, ja orduan Trigolimpiorenak dire. Ikusi genuen orduntzen pixko bat intensifikazio mundua, eta mundu horretan gure moduak produzitzeko eta baita ere gure herriak ez zuten salbatzeko biderikan. Ikusten genuen ez genuela gure lanpostuak ez da gure herria mantentuko, ez? Orduan bai hor hasi ginen prozeso bat, luzea izan du da, pensa? Pasatu dire 20 urte. Oraintxe berean behar dugune da mentugun potxo hauek, Jaka Navarra arrazakoak direnak, pisetu behartugu, eta gero ganentugu mendiko larretara bazkatzera, eta han pasatuko dute ude guztia, eta Intia ere bai, finkaunten egara parte hartzen Open to Preserve izena duen proiektu europeo batean, eta proiektu horren helburuetako bat sistema produktibo hauekin, behorrekin, zein bertzu batzuten ardiekin eta ere bai, produktu bat lortzeaz aparte, sortzen aldirela, mantentzen aldirela mendi hauek garbiek, eta zuten kontra eta hoi.
Haragiak produzitziaz aparte, ere bai azkenean egiten duzu zerbitzu ekosistemiko bat, ez bat dituzu erabiltzen, sortuko zen biomasa kantidade handi pilatuko zenan, eta azkenean izango zinituen estalera handiak, zikinak, eta gero hor zute bat hasten baldin bada, aize zailago da kontrolatzea mosaiko paisaje bat baldin baduzu aizo be. Mendia eta behia eta zaldia denak egiten du lana garbitza. Gure mendia izateko han garbia eta zoro pollita eta hartzaiari ematen dute lasaitasuna. Gure ohitura zen beti mendian egotea, txipitik hori ikasi dugu. Erreinak gira ekainean eta egira ja bukatzen kanpaina. Dira orain hemen, pentsetan, eta atxeetan eta goizetan zeizten dugu. Eta egiten dugu gazna biegunez. Eta gero igoko dira bortura. Bortuan pasten dute udaguzia, larrazkenean jizten dugu berriro, eta egoten dira berriro pentsean. Pazaroan hasten dira erditzen, pazaroan eta bendoan, eta ja egoten dira asuriarekin, ilaiteat, ilaite eta erdi, golase, eta gabonetako ekentzen dugu ja asuriak. Kendu asuriak eta hasten gira berriro zeizten. 2 aldiz egunez, ja, ekain artio, 6 ilaite gutxi gora bera. Jaisten dugu ardiak hor, handakago ordinadora, kopuru bat egiten baduzu, behar duzu mekanikoa izan jaisteko. Eta jaitsi ondoren, ekartzen dugu ona esnia. Hemen egiten da esnia ostu, egunekoa bada, ez dago arazo handirik, baina balin bada 2 eguneko, behar da ostu. Gauekoa ostu behar da gutxienez. Bestela egin behar duzu egun eta gauez, eta orduan guk ez dugu egun eta gauez egiten ditugu egunero edo 2 egunez. Eta esnia hor pasa ondoren, begira, pasatzen dugu esnia ona, bomba bidez, eta hau da pertza gazna egiteko tokia berezia. Leheno pertzak badakizue kobrezkoak ziren txikiak, ziren 40 litrokoak eta 80 litrokoak, baina ondixo ez, eta bez dira ondixagoak. Egiteko modua da berdina, baina beste tresneria batekin. Leheno berotzen genuen zuarekin. Leheno egiten genuen 2 gazna egunean, eta orain 2 gaznarekin ez genuen aurrera jo. Habek dira 1,5 kiloko eta egiten genuen 4 kilokoak gutxi gora bera. Mamitzen denean, txikitzen dugu. Eta honen bidez, gero, buelta ematen diegu eta berotu berriro. Igotzen dugu temperatura pixka bat, gero usten diogu ala ere bueltak ematen, eta leheno hori dana egiten genuen eskuz. Zuke uste duzun taktoa, da egina dagola. Orduan, gelditzen duzu makina, eta hasten zara ateratzen. Horiek dira sortzeak, eta sortzea zapi bat jartzen dugu, eta txikitu eta sartu sortze bakoitzan. Oiala jartzen da gainetikan, eta horrat, prentsarat. Begiratzen dugu pH-ak, ja ondo dauden ateratzeko ala ez. Markatzen dizu horrek esnia ondo egin den, eta gazna ondo egin den. Prentsatikan atera ondoren sartzen dugu gatzan, gatzako gela da hau, eta hor egoten dira pisuaren arabera orduak. Edo 12 ordu, edo pixka gehiago, edo hori pisatzen duten arabera. Gatzatik atera ondoren, usten dugu hemen mai gainean, egun bat, ja sartzen dugu kamaran. Hau da, kamara iruditzen du pixkat nahasia daola, baina beti kameran baduzu lan egiteko gaznak aldatzeko tokiz, eta alakoik datak ondo jarri, gazna guztiak identifikatuak. Gazna guztiak mugitzen duzunean eta alakoik izatea benetakoak. Garbitzen dugu, jartzen diogu etiketa eta eramaten ditugu etxera saltzera. Pisetu bartugu denak, hauin eta gero ganen dire mendire, eta gero mendien daudelaik ere bai, uda guztian zehar, ganen gara pisetzen, igual hilabetian behin edola, ganen gara kontrolatzen nola gaten diren azten. Azkenean guretako hau da finka experimental bat, eta guretako arras importantea da dena arrasongi neurtzea, eta kusti azkenean ere bai mendiko baliabideetan, bazkaleko horietan, azkenean ze hazkuntza lortzen alditugun. Kalitatezko haragi beti izateaz aparte, batu bertze externalidade positibo batzuk. Elkarrekin saldu egiten dugu. Bizirik segitu nahi genuelako eta garbi dena genuen ere kalitatea landu nahi genuela.
Horregatikan hasi ginen ekologikoan eta pixkoa zuzendu ere konsumitzaileei hori nahi genuen zabaldu, eta orduan gure bereiztasuna hori da, ez? Bertatikan ateratzen ditugu animaliak eta bertara etortzen dira konsumitzaileei emateko. Dena bertan nahi genuelako gelditzea, ez? Gure herriak bizirik edukitzeko. Nik uste dut ez dugula Pirineoa aterakoan zinera espada emakumeak eta indarrez espadugu hartzen pixko bat. Beti izan dugun papera, eta transformazioa hortako nik uste agerian utzitzen duen lana dela, ez? Baina, bueno, noski, beti emakumeak horre egon du dire, esplotazio guztiet, konpromiso handiaz egin dugu dena, baina, bueno, behar bada, gure kezka handiena da, gazteak gelditu nahi izatea, gure testigu hartzea, eta bueno, elikagaiak produzitzea ezinbestekoa da, kalitatezkoa, eta oinarrizkoa da gure Pirineoa bizirik mantentzeko. Orduan gazteak dute bain eskua zabaltzen diogu eta hartzen duten esku hori. Egunero bezala solasaldiari ekingo diogu jarraian, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik, Zuriñe Rodríguez, kaixo guardion. Kaixo guardion. Baita ere Neko Ander Romero, kaixo. Kaixo. Eta indarkeria matxistari buruz hitz egiten hasiko gara, izan ere abendua bezala eta aurrek urtea bezala urtea ere erailketa matxistekin hasi delako, eta horren aurrean ez neurri batzuk hartzen hasiko direlako, horixe da aurreikuspena, besteak beste, hain zuzen ere indarkeria matxista pairatzen dutenak nolabait babesteko mutur telematikoak jartzen hasiko dira, eta bestelako proposamen batzuk ere badaude mahai gainean ikusiko ditugu. Behin biktimen babesean aurrera pauso nabarmenak eman eta gero, egin dezakegun guztia egin eta gero, orain fokoak neurri baten erasotzaileen jarri behar direla, eta orain arreta batez ere erasotzaileari zuzendu behar zaiola, ezta? Orain, zehaztu behar da, hori nola gauzatu behar den, eta portaera horri edo joera horri babes juridiko argia eta irmoa eman behar zaio. Horiz, orain egin duten proposamena, ez? Entzun berri dugu baita ere Josu Erkoreka sailburua esan ez, orain fokua erasotzailearengan jarri behar dela. Bueno, ez, mugimendu feministak urteak darama justuki hori aldarrikatzen eta eskatzen, ez? Fokua aldatu behar dela eta erasotzaileak jarri. Beraz, nik uste dut aldaketa hori positiboa dela, baina gogoratu behar dugu mugimendu feministaren aldarria izan dela historikoki, ez? Oain bai, egia da fokua aldatuta, orain erronka edo eztabaida da zenolako neurriak behar ditugu, ez? Egun ditugun neurriak batez ere emakumeei begira dare, eta askotan emakume horiek biktimizatzen dituzte, ez? Nik datu batzuk begiratu izan ditut hemen etorri baino lehen, eta esaguratzua da, ez? Gaur egun Euskal Herrian 50 emakume eskolta daramate, eta 109 emakume bortxa daramate. Bortza da mobil moduko bat, zeinetan zure erasotzailea zutik gertu egonen bada, aktibatzen da, ez? Ordea, bakarrik 71 gizon daramate eskumuturrekoa, ez? Beraz, neurriak jartzen dizkiogu emakumei, eta ez
gizonei. Eta hori eragina daka ez bakarrikan babesan, baizik eta emakume horien askatasunaren berreskurapenean. Beraz, eman dia foko aldaketa hori positiboa. Da, egia da, momentu honetan, Espainiako ministerioak Marlaskaren eskut, hainbat neurri iragarri izan ditu, eta batzuk, nik uste dut polemikoak izan daitezkela, ez? Egia da, esan dute jarriko dugu begirada erasotzailean, baina zer esan nahi du hori, ez? Adibidez, agertu diren bi neurri garrantzitsuenak edo esaguratzunak izan dira batetik ofizioz kautelasko neurriak hartu ditzakela fiskalia, hori izan leike positiboa beti ere emakumeren kontrako posturaren kontra ez doa zen, arrisku gehiago euki ezak, zu jarri aldiozu eskolta emakume bati, baina emakume hori eskolta ez badu nahi, kontrapodoru izan daiteke, ez? Eta hortze ere badago oso polemikoa izan daiteken, eta niri asko kezkatzen zaidan iragarri duten beste neurri bat, eta hori da, zuk bikote batekin, edo pertsona, edo gizon erasotzaile batekin harreman bat hasten batzea, eta gizon hori erasotzaile bada, abisatuko zaituzete, ez? Jakite aldera, ez? Neri hau, keskatzen zaitzen beti ere, berriz ere, erantzukizuna emakumearen gan erortzen da, ez? Nik zurekin liatuta banago, eta zu erasotzaile bat bazea nere ardura da, zurekin egotea ala ez, ez? Orduan nik uste dut beste neurri batzuengan pentsatu behar degula, erasotzaileak ez dira bakarrikan delitugileak, ez? Indarkeria matxista struktura politiko baten ondorioko indarkeria da, beraz, behar ditugun erantzukizunak eta behar ditugun neurriak politikoak izan behar dira, impunidadearen kontra egin behar dugu eta horrelako neurriak hartu behar ditugu, ez? Argi dago orain arte egindakoa gutxi bada ere ez duela askorako balio dezan. Bai, eta orain ikusten ari gara repunte bat delakoa, baina ikusi dugu honek ez duela izan etenik, eta ez dugula aurkitzen formula honekin amaitzeko, Zurinek esan bezala, eta mugimendu feministak esan bezala, arazo struktural bat dalako, ez dela gizabarako batzuen arazo bat, baizik eta ordenatzean dauela, botere struktura erraldoi bat. Positiboa da eta baloratzekoa da, legislatzaileek prisma aldaketa hori izana eta ardura jartzea erasotzaileengan. Baina nik uste dut hori azken urteetan onartua izan dela gero eta gehiago gizartean, baina arazoa dator eta etorriko da are gehiago hitz egiten dugunean neurri zehatzen inguruan. Hau da, zer egingo dugu? Zurinek bideoak ere aipatu ditu batzuk, Zurinek ere aipatu ditu, ze arazo larrienetariko bat izan da, ez politikan, ze politika da baizik eta elektoralismo bat bezalakoan jauzi dela. Eta ikusi dugu bai Zurinek da bai lege horrekin zer gertatu dan, zeintzuk izan diren ondorioak eta bereziki politikagintzen instituzionala nola erabilitan. Eta nire kezka da ea datorrena, modu berdinean edo maila berdinean eztabaidatuko dan frivolitate maila altuarekin eta interes elektoral maila altuarekin. Harritu nahu Erkoreka jaunak entzutea horrelako diskurtso batekin, argi gehiago kontuan izan da egin dela oindala egun batzuk Bilbon egondako erahilketa matxista baten aurrean Erkoreka jaunak lehendakari orde gisa eta poliziaren buru gisa ardura emakumearen zenidengan jarri zuenean. Eta nolabiteko publikoki bronka bota zuenean zenidei oso haien ardura izango bazan bezala. Ez dute izango haiek gehiago egin zutela dugitzago, baina ardura hor kokatzen. Kontu zibide behar gara ere zer esaten dugunarekin, eta gehiago botere egitura batean edo egitura instituzional batean zaudenean zer esaten denarekin. Eta horrek kezkatu ninduen, honek posten nau, baina orain zer egingo da eta nola materializatuko da guztia. Bai, eta nik bai uste dut interesgarria direla neurri berriak implementatzea, eztabaidatzea eta fokoa aldatzea, baina ere gaur egun baditugu neurri zehatz batzuk, batez ere kasu gordin horiei aurreiteko, eta neurri horiek ere
berbiratu behar ditugu, ez? Adibidez, nik askotan lagundu izan ditut emakumeak komisaldigietara, ez? Eta nola hartatzen dituzten emakumeak komisarian ere erakusten digu, izan daitekela neurri positiboa, ez? Baina nola egiten ari da, ez? Emakume asko zaie sinesten, emakume bat salaketa bat ipintzen ez duenean izugarrizko epaiketa sozial bat egoten da berearen gainean, ez du epaiketa jarri, zenbatetan topatzen dugun, ez? Gizona apurtzen duela dakan neurri batzuk eta orduan reinzidentzia hori eta orduan begiratu beharko dugu zergaitik gizonak apurtzen duten horrelako dituzten kautelarrak, ez? Edo horrelako akusak ditugunak jadanik nik uste dut berbegiratu behar direla. Eta gero, egia da, neurri zehatz batzuk behar ditugula. Neurri horiek nik uste dut beti ere emakumeen babeserako begiratuta egon behar direla eta ez bakarrikan punitibidadean sakontzeko, ez? Helburua ez da gizonak zigortzea, helburua da emakumeak modu askatatunean bizitzea, beraz, ekilibrio horretan jolastu behar dugu, baina gero hortaz aparte badago izugarrizko lanketa soziala, ez? Gaur egun orain dino impunidadea dago, ez? Gizonen WhatsAppak dare zeinetan izugarrizko barrak egiten duten emakumeen kontra, emakumeen bideoak mugitzen dira, emakumetera sortzen denean ez da sinesten, eta nik uste dut impunidade guzti horrekin apurtu behar degula ere sozialki, ez? Izeber bat da violentzia, eta hemen neurri horietaz hitz egiten ari garenean, ari gara izeberren puntaz hitz egiten, baina izeberren baino berago gauza asko eta asko daude, ez? Eta nik uste dut horren inguruan eztabaida sozial bat egon behar dela, eta nik uste dut enekok esaten duena oso importantia dela, ez? Espainian indarkeria matxista batez ere Espainian, ez? Baina indarkeria matxista erabiltzen ari da arma bezala alderdien artean, ez? Eta giza eskubide batez hitz egiten ari gara, eta hau kezkatzeko modukoa da. Hor, aipatu duenarekin mi kontu, eta oso ikustezina dela debate publikoan, baina da, komisaldegietan zer gertatzen da, eta epaitegietan zer gertatzen da. Ni hurbiltasunagatik komisaldegietan gertatzen dena noizbait bai entzun dut, gizarte langileekin berez presentzia izan behar dutela, zer nolako jarrerak ematen diren, zer nolako hor importantena, edo importantenekoa da dira barne protokoloak. Barne protokoloak egiten diren eta barne protokolo horiek jarraitzen diren. Askotan ez dira jarraitzen. Eta begibistakoa da, eta oso ezaguna da kalean norbaiti galdetzen badiozu, edo horrelako esperientzia bat bizi duen pertsonaren bati galdetzen baditzezu. Barne protokoloek kriston eragina daukate, eta dira biktimarekin eta sortzaileekin, baina jendartarekin lehenengo kontaktua. Beraz, hori errebisatzea eta horren jarraipena egitea oso importantea da. Eta hori ez dago askotan debate publikoan, eta da bigarren mailako kontu bat agendan. Baina oso importantea da. Eta bigarrenik aipatu duzuna, ez da soilik indarkeri matxista bere gordintasunean, ere da jasarpena, ere da dira jarrerak, ere dira inkluso iritziak edo normaltzak hartzen ditugun jasarpen egoera horiek, hori ere oso larria da, eta hori ere ezin da judizializatu segurenik, baina ardura kolektibo bat badeko horren gainean. Bai, protokoloak ezarri, baina baita ere prozedurak berrikusi, ez? Behin eta berriro gertatutakoa ez errepikatzeko, besteak beste, ez? Salaketa jartzeko balio hori azpimarratzen delako behin eta berriro, ez? Baina gero zenolako bermeak daude eta salaketa horrek gero zenolako ondorioak ditu baita ere, ez? Orduan, ongi dago, ez? Neurri berriak mai gainean jartzea noski, baina daudenak ere berrikusi beharko lirateke. Eta tempusak, ez? Nik atzo entzuten nion indarkeria matxistan lan egiten duen abokatu bati eta berak etzaten zuen, ez? Egun ditugun epaiak daude topera, ez? Emakume bat salaketa bat ipintzen duenean eta juizioa egoten denen arte denbora pasa da, eta bertan gauzak gertatzen dira, ez? Beraz, hori ere begiratu behar dugu. Eta ez bakarrikan judizialki, ez? Emakumeak ere behar dituzte rekurtso espezifikoak, rekurtso habitazionalak, ez? Seguramente danok ezagutzen dugu, ez? Etzetik jun behartzea, umeak eraman behar dituzu, seme-alabak eraman behar dituzu, zurekin eta nora
zoaz, eta zen nolako duintasuna jartzen duzu, eta badaude pisuak, eta egia da, babes pisuak, baina pisu horiek izan behar dira gozoak, eta esan behar dira etxe bizitzak, eta emakumeak segitu behar dute bere bizitzarekin, da dirua izan behar dute, autonomia ekonomikoa izan behar dute, hartapen psikologikoa, psikiatrikoa behar izatekotan, eta guzti hori nik uste dut hobetu behar dela eta hortako presupuestua, behar da, ez aurrekontua, eta askotan ni baduk zentzazioaren, eta ez bakarrik Espainian, baizik eta oroare, EAen eta Nafarroan dana direla intentzionak, indarkeria matzistarekin dana dira diskurtso politak, eta danak bateratua goaz gutxi gora bera, ultraeskuina kenduta, baina guztiok oso ondo egiten dugu, baina gero aurrekontuak geisten dira, edo ikusten dugu emakunde adibidez, atera dutela lehendakaritzatik, alegia hainbat neurri hartzen ari direla, justuki politika feminista horiek ez indartzeko, baizik eta ahultzeko, orduan ezinbestekoa da dirua, el mugimendu feminista menos diskursos y más recursos esaten duen baino gehiagotan, eta nik uste dut oso ondo azaltzen duela ere justuki ezkatzen ari dana. Nik uste dut salaketekin ez dira nahi, batzuetan hor dauz diskurso oso komplikatuak. Ez dira nahikoa salaketa bat jartzea, eta salaketa bat jartzen duzunean askotan bakarrik sentitzen zara eta ez duzeltarako balio. Baina salaketak jartzea eta salaketa formalak egitea ere eraginkorra izan daiteke eta jende askorentzat importantea da, eta jende gehiagorentzat neurri oso, lehenengo pausu oso importante bat da. Gero badakigu hori ez dela bide lineal bat, ez da, golaberak daudela salaketak kendu jarrita. Baina importantea da salaketak jartzea, eta hor niri hausnarketa justu izaten ari izan, claro, gu Bilbon gaude, edo Gasteizen, edo Donostian, edo Barakaldon, edo baina, zera, zonalde Euskal Herriko barneko parte alde hori, ez da? Metropolitatik kanpo dagoen jendeak, zer nolako errestasunak dituzten salaketak jartzeko. Imaginatu leharte bat bizi zarela. Autobus bat altu behar duzuela, segun ze ordutan joateko, ze komertzialegi zehatz batera, hor jartzeko, ez daude errestasunak salaketak jartzeko. Salaketak pausu bat da. Eta gero salaketak jartzen ari zarenean, zer nolako hartapenak dauden. Beraz, salaketak importanteak dira, baina ere egin behar da, errekultzoak behar dira bai, hurrengo pausu horretarako, baina aurretiko pausu horretarako ere errekultzoak behar dira. Baliabideak salatzea erreza izateko eta ez izateko beste kalbario modu bat. Bai, ez, eta detzo askotan gogoratu behar da, salaketa ipintzen desunen zuere badakazula abokatua izateko eskubidea, ez? Eta abokatu feministak asko esaten digute, salaketa on bat ezinbestekoa da epaiketa batean, ez? Klabea da salaketa on bat izatea edo diagnostiko forense on bat izatea, beraz. Bai, uste dut ere bidali behar dela mezu hori, ez? Salatu nahi badezu, salatu ez badezu nahi, ez duzu salatu behar, hori lehenengo eta behin, hori ez dizu biktima kategoria kentzenetan ikuste dut mesua bidali behar da eta oso modu gordinan, baina salaketa jarri nahi badezu akonpainamendu horren eskubidea badakazu, ez? Abokatua egon daiteke, abokatu ofizioa zein zurea egoteko eskubidea dakazu, eta agentzia guztia geure ganatu, ez? Baina egia da, ez? Nik uste reflexioa askoz handiagoa dela, ez? Niri asko kezkatzen nau jakitea, Euskal Herrian 50 emakume eskolta daramatela, eta gaina seguramente eskolta horiek formakuntza feminista ez dute izango, ez? Eta seguro danok ikusi dugu eskolta daramaten emakumeak, ez? Eta zenolako bizitza eragiten duen hori, orduan hori nik uste da reflexiorako egin behar digula, ez? Pentsatzeko modukoa. Epaitegietan jarraituko dugu, baina beste gai batekin, izan ere badakizue gaur indarrean sartzen dela sedizio delituaren erreforma hori, nahi baduzue gero zeago ere sartuko gara erreforma honen xehetasunetan, desordena publiko larriagoak gatik ordezkatuko dela, eta horrek zer dakarren ere ikusi beharko delako, baina gaurko berria da, nagoeneko Carles Puigdemont, Kataluniako presidente hoiari kendu diotela, ez? Sedizio delitu hori erretiratu diotela, auzipetuta jarraitzen du hori bai, dirua gabe erabiltzeagatik eta desobedientziagatik. Eneko Ander, aurreikusita zegoen, ez? Erretiratuko zutela delitu hau, hemendik aurrera zer dator? Hemendik aurrera zer dator?
ez naiz oso optimista, alde batetik. Zer datorren, orokorrean mobilizazio eta protestetan dagoen jendearentzat, mugimendu feminista hitz egin dugu, sindikalgintza hitz egin dezakegu, jada nolabaiteko errepresio maila altu bat dago, asko judizializatzen dira dauzen gatazka sozial guztiak, independentismoa barne, noski, eta masarentzat, edo gruesoarentzat nik uste dut, egondan lege aldaketa ez dara oso onuragarria, hori alde batetik. Bai bada onuragarria kasu zehatz batzuentzat konpondu behar zirenak, hori ez dut inondik inora ukatzen, Puigdemonten kasuan, Uriol Junqueras eta barren kasuetan, nolabiteko irtenbide arin bat egon behar zitzaion egoera horri, baina epe ertainean arriskutsua da, oso, jendearentzat eta mobilizatuta dagoen jendearentzat, eta horrelako kasu berri bat ematen bada, ez dut uste aldaketa hau oso eraginkorra denik. Herri honetan badakigu epaitegiak eta judizializazioa saltzen danean, hor legeak zehatz esaten duenak, nolabait gainetik begiratzen dela. Borondate politiko kontu bat izaten da, eta epaitegietan ere borondate politiko bat dago. Beraz, kasu honetan, zehatz honetan, pauso horiek emon dira, pauso horiek onuragarriak dira batzuentzat, beste batzuetan ikusiko dugu, baina etorkizunean ez daukagu inolako segurtasunik edo inolako abalik beste Puigdemont bat egongo denik, edo beste Uriol Junqueras bat egongo denik, edo beste Arnaldo Otegi bat egongo denik. Hori gerta daiteke, hori epaileen eta fiskaltzaren borondate politikoan oinarritzen da, eta legeak borondate politiko horiek laguntzen ditu. Bai, nik oso ondo azaldu dela, orain hemen daude, nik uste bi estenatoki, ez? Bat da estenatoki urgente, judiziala, alegia, Puigdemont etorriko da, edo etorriko Kataluniara, edo Estatu Espainolera, zer gertatuko da urrengo orduetan, ez? Hori badirudi behintzat, bai Ponsati eta bai, oin ez dute ateatzen bere izena Ponsati eta bestea eta Rovira, etortzeko aukera dakatela, ez? Desobedientzia delitua ezar dioti eta hori ez daka kartzela zigorra, beraz, etortzeko aukera dakate modu askean, hori printzipioz ala da, baina orain eztabaida da zer gertatuko da Puigdemontekin, sedizio delituagatik bilatuta zen, sedizio delitua beste Europako hainbat estatutan ez dago, eta orduan horregatik ezin zuten estraditatu, orain desordenak eskatzen diotenean euroordena reaktibatu daiteke delitu horrekin, da orduan bai estradizioa egoteko aukera dago, ikusiko dugu aktibatzen ez da aktibatzen, zenolako estrategia juridikoa erabiltzen duen Puigdemonten, hori da, nik uste eztabaidaia juridikoa, baina nik uste Eneko Ander planteatzen duen eztabaidare politikoagoa nik uste ere oso interesgarria dela. Nik uste Espainiak ez du etzituko Puigdemonten kontra. Ez Puigdemont delako, baizik eta Puigdemont erakusten duen aldarri politikoagatik, eta konpromiso politikoagatik orduan. Ez dakit modu honetan izango dan edo bestean, baina bihar ez dugu hemen ikusiko Puigdemont normal, eta bizitza normal egiten, ez? Bai PSOEk uste dut, ez? Eta gogoratu dezagun, eta gaur adibidez Arnaldo Otegik esaten zuen, ez dakite bulebarren edo faktorian, ez? Nik aitzilotuta izan naizen bakotzea PSOEk gobernatzen zuen, beraz, zentzu horretan, bai ikusi dezakegu, bai Alderdi Popularra, eta bai PSOE aldarri independentistaren kontrako jarrera juridikori ere ahalbidetzen duela. Nik bai uste dut, berdin duela zer gertatzen dela, ez? Indar soberanisten kontra Estatu Espainolak egingo du modu batez edo bestea orduan bilatuko du forma, baina egia da honekin gerta daitekena da Espainian dagoen jadanik dagoen tentzio politiko hori, ez? Giro hain satar hori ez bakarrikan honengatik, baizik eta baietz da legeagatik edo beste bat, igo daiteke tentzioa, seguramente, eta ikusiko dugu urrengo asteetan polarizazio handiago eta ultraeskuina erabiliko du gaia, eta orduan, seguramente, emango ditu asteak honetaz. Gainera gaurkoan ere kargoa hartu berri du, ez? Auzitegi konstituzionaleko buru berriak ustez progresistatzat duen esaten dena, edo progresistagoa behintzat. Gogoratu behar dugu, ni oso gaztan nintzen, baina EANV ilegalizatu zanean, berak esan zuela, eta orain dela gitxi atzo, justi irakurri, berak esan zuela kolatu diegu guztia, eta aurrera joan dira, así que ondo. Beraz,
progresista baino espainolak dira. Eta hori argi izan behar du, eta orduan hartzen diren neurriak izango dira momentu politikoaren araberakoak. Sedizioaren neurria ez da hartu Pedro Sánchez superprogresista dalako. Hartu da boska batzuk behar zituelako. Eta hori holan da. Eta hori da errealitate parlamentarioa, hori da demokrazia liberala. Eta Europatik ere agindua zetorrelako. Hori da, baina hori da demokrazia liberala, ez da beste zer. Baina ikusi dugu baietz legearekin gauza bat dela legegileen borondatea eta beste gauza bat dela epaien irakurketa. Eta zein izango da epaien irakurketa? Bale, orain Puigdemont multatu alda eta segurenik bakarrik izango du soilik. Izango du multa bat edo dena delakoa, baina bueltatuko da jakinda bapatean epaiak hartuko duela, ez dakiz zer lege, ez dakiz zer irakurketa, eta berez bigarren botere legegilean adostu dutena botere judizialak horren gainetik pasatuko danean. Ni oso tentuz egingo nuke bera izango banitz. Hemen irabazi duena kalera begira izan da RC. RC-ek egin du bere kanpaina diskurtsibo eta politiko osoa honekin ondo eginda eta lortu du bere epe laburreko helburua betetzea, baina, klaro, epe laburreko helburu hori beteta zeintzuk izango dira ondorioak epe ertain eta luzean. Hori da pentsatzekoa eta hori da hausnartzekoa. Bueno, beste egun batean jorratuko ditugu galdera guzti horiek. Gurera itzuliko gara beste gai batekin, auzitegiak tarteko ere, badakizu ere egun Espainiako auzitegi gorenak De Miguel auziko zigorrak berretsi zituela, Euskadin izandako inoiz, Euskal Autonomia Erkidegoan inoiz izandako korrupzio kasurik handienaren zigor horiek, eta dagoeneko Alfredo De Miguel eta Koldo Otxandiano, EAJko buru horiak kendu dituzte beraien erakunde publikoetan zituzten karguetatik. Agindua emana dago, bai parke teknologikoari, Arabako parke teknologikoari, bai Hasi fundazioari, bertako gerenteei, eta jakin bezain laster eta legeak esaten duen bezala, kaleratzea zuzena izango da. Eta baita ere, esan beharra dago, bi langilei esan zeiela. Ahalik eta azkarren, kaleratze hori aurrera eramango dela. Jaurlaritzari dagokionez esan dezakegu puntu honetan, arlo honetan behintzat portaera impekablea izan duela. Alde batetik, Ertzaintzaren ikuspuntutik egin beharrekoa egin zelako hasierako ikerketetan eta geroztik epailearen babespean eta fiskaltzaren bultzadarekin egin beharreko ikerketak egin ziren momentuan, ezta? Geroztik, gaia auziperatuta egon zenean, Eusko Jaurlaritza personatuta egon delako momentu oro prozesu horretan, eta argi eta garbi izan zuelako egiaztatzen bazen Eusko Jaurlaritzaren ondeariari eragindako kalterik bazegoen, azken euroaren sentimoa ere eskatuko zela eta hori exigituko zela hori itzultzea eta bere lekuan kokatzea. Bueno, EAJak ez egin ezer, EAJarekin hau ez doa. Bueno, sententziak argi eta garbi esaten du bazeriela, Osea, dinot, buruzagiak esan dezakete gura dutena, baina 300 horriko sententzia horretan argi eta garbi geratzen da EAJak bazekila. Eta hala ere, barkaidako diazue, baina De Miguel urbanismoko diputatua zen, Arabako urbanismo diputata da, ezen batxokiko, kamareroa, bazikan, ezakitez, tamainuzko rol. Hau esan da, egia da azken egunetan, EAJaren edo EBBren marko ideologikoa, edo marko komunikatiboa izan da, guk oso ondo egin dugu, eta hau jakin izan danean, apartatu inditugu,
Eta egia da, eta esan behar da, bere momentuan bai Xabier Agirre eta diputatu generala zana, eta baitea Urkulluk EBBkoa zara, ateraz direla modu kritikoan ezanez, baina aldi berean ere aterazan Egibar besarkada bat emetan de Migueli, eta aldi berean ere aterazen gutun bat, sinatuta hainbat jendeko sinatuarekin, esan ez hausala kazeria bat. Beraz, bai, batzuk ondo egin dute, beste batzuk txarto. EAJaren bicefalia historikoa da hemen ikusten deguna. Hemen dakaguna da, Euskal Herrian egon den korrupzio kasurik handiena. Eta hau objektiboa da, ez dut esaten nik, esaten du epaile, eta normalean epaileak ez dira oso progresistak, ez? Orduan, hemen eztabaida da zen nolako ondorioak ekarriko dion, edo ez, EAJari horrelako gauzua, ez? Egia da, epaituak edo kondenatuak izan direla, bai de Miguel, bai Telleria eta Otxandiano, ikusiko dugu zartuko diren espetzera edo ez, zeren osasun arazoak dituztela argudiatu omen dute, baina beste batzuk ere egon ziren juizio horretan, ez? Beraz, hau ez da kaso isolatu bat, ez? Eta horrela sartzen ari da Espainia eta Alderdi Popularra da korruptzia itxenduna eta guk beste modukoak gara, eta nik uste dute autokritika falta handia ikusi dugula azken orduetan eta azken egunetan. Esan alduzu nahiko ondo egin dutela. Ondo, oso ondo, baina esan du impecable. Ojo, impecable egin dutela. Baina, zer nolako deskonexioa dago, epaiaren ostean, lehenengo epaiaren ostean, Eusko Jaurlaritzako fundazio batean lan egiten zuen, de Miguelek. Nola impecable. Pertsonatuak egon gara, zure langilea da. Nola impecable. Nola taratzen da Arantza Tapia esanez, bi langilei esan zaie, bi langilei hor zeudenak. Eta gogora ezagunez, sententzia eduki dugu aste honetan, baina 2019 ja eduki genuen dokumentu judizial bat esaten zuna hechos probados hitzarabelte zuta, ez? Eta ordutik, bi langile horiek egon dira landalan. Bi langile impecable. Benetan, horrako deskonexio, normala esango litzateke eta puntu baten egin dute autokritika bat, edo agertu dira autokritika puntu bat egiten, eta nik ulertzen dut, alderdi bat esataratzea edo gobernua esataratzea esaten oso txartu egin dugu, baina impecable, mesedez. Hor geratu naze tematuta hitz horrekin, zimaz. Egia da bere garaian asko irmoagoak izan ziren, nik uste dut horrek azalpen politiko bat duela, eta da PNV-ren bicefalia baino, PNV-ren bi arimen arteko guda, bere garaian guda, irekia. Gainera araban bi arima horiek oso seguratzuak dira, eta Xabier Agirre batetik eta Gerera Barrena, bere garaian ABBko burua zana, eta Gerera Barrena zan de Miguel Txitxo honen babeslea, ez? Eta ez da kasualidadea Egibar egotea de Miguel auziaren epaiaren egunean, berarekin, dinot. Hor, hainbat joku daude. Orain bi arima horiek desagertu omen direla, cierre de filas hori egitea edo batasun hori erakustea, igual logika handiagoa dauka bitu. Orain dara aste batzuk EAJak egindako ariketa partatzaile horretan, hitz egiten zana, gizartearekiko deskonexioaz, impecable, gogoratu, eta amigismoaren inguruan. Eta zeukaten kezka bat, kanpotik, Euskal Alderdi Jeltzalean nepotismo maila bat erakusten zuelako. Hau ez da nepotismoa. Hau ez da amigismoa. Nepotismoa da, eta oso larria da, baina nepotismoa da bat zeltaketan gertatu zana. Nepotismoa da zure lagunak jartzea karguetan. Hau da lapurreta bat. Eta hau da lapurreta bat, Alonsotegin egondako lapurreta bezala, Iriko, Balenciaga, Epsilon, eta Bidegi, eta horrek, klaro, horiek lapurretak dira, ez dira amigismoak. Amigismoa da, txofer bezala jartzea alderdikide bat, alderdikidea dalako. Eta hori, super, zabalduta dago. Baina ezkeia, pausu kualitatibo bat emon da. Eta hemen lapurreta bat egon da. Hau da, ez da bakarrik lagunen artean banatzen dutela dirua, baizik eta banatzen ez duten dirua lehen apurtzen dutela. Eta gainera ez, osamendako de Miguel kasua bestein bat ez, bere garaian saiatu zirela simplifikatzen Miñano kastura ez, eta gero ikusi genuen Miñano rapifikazio asko zekala ez, Zambrana, baina gainera,
oso esaguratu da zen azken hilabetetan, ez dakit goin, baina Atze Bilduk eta Podemos aurkeztu zuten proposamen bat Eusko Legebiltzarrean korrupzio bulego bat sortzeko eta korrupzio lege bat sortzeko Euskal Herrian korrupzioa kontrolatzeko eta EAJak horren kontra intzun bere momentuan. Orduan erakuste Euskal Herria diferente dalako, tamen korrupzioa beste modu batekoa dalako eta bar, ez? Orduan ikusten omen da zenolako diskurtsoa daka zentzu horretan EAJak egia da, inpeklabe hitza hori, eta azken egunetan entzun dugu, tertulia askotan atera ingirala, ez oso ondo, oso ondo, lapurtu egin dezue, beraz, egiten dan edozein gauzak de aquella manera, egin daiteke. Nerik eskatzen nagoena da, puntura arte hau ondorioak ekarriko dizkion elektoralki, porque sententzia ez da edozein momentun agertzen, sententzia kanbaina preelektoral baten gainean ateatzen da, gainera hau da Arabari erreferentzia egiten dion kasua, eta Araba da momentuntan nik uste dut lehia handia duen hiriburua, eta ni tamales badaukatzen zaztea, esakitzu dut, baina ni badaukatzen zaztea ondorio gutxi ekarriko diola EAJari justuki sententzia, ez? Orduan, ere, pentsatu behar dugu zenolako marko sozialak eta ideologikoak ditugun ere horrelako tolerantzia eukitzeko Euskal Herrian, ez? Korrupzioari edo korrupzio determinado bati, ez? Bai, dagoeneko atzo eta eren egun izan zelako albistea, eta gaur zer gutxi hitz egiten ari delako honen gainean ere. Bai, azken finean ikusten daukagula oso barrenatuta ikusten genuen bitartean Espainian, Marbella, Valentzia eta bar, zenolako milioiak mugitzen giren, hemen Euskal Herrian edo Euskal Autonomia Erkidegoan eta bereziki Bizkaian esango nuke inkluso, soft korrupzio hori edo mikrokorrupzio hori nepotismoan oinarrituta oso barrenatuta geneuken eta AJak bere txosten ofizial batean onartzea ere ikaragarria da. Eta nik uste dut erosi dala edo saldu digutela eta erosi dala kasu hauek horren jarraipen batzuk direla. Pasan egunen agertu zen berriro ere nola lizitazio batek zeukan ja enpresa baten izena, ez da? PDF-an bertan. Eta hori soft korrupzio bezala ulertzen dugu, lagunak izango dira, herri oso txiki bat da, eta nolabait nik uste dut EAJak uste duela hori onargarria dala. Eta gizarteren parte handi batek ere uste duela. Beraz, zentzu horretan, nik uste dut ez duela izango eraginik. Oso zaila izango da neurtzea, horrelako eskandalu desberdinak ireki egin dira azken urteetan, eta osakidetzak pisu handia dauka eta osakidetzan gertatutakoa ere pisu handia izango du, beraz, neurtzeko oso zaila izango da. Baina, ageltzen bazela prentzaurreko baten esaten alde batetik, gu gobernua gara, ez gara EAJ, hori nire ez galdetu. Eta horrengo egunean esanez impecable egin dugula, uste dute impunitate maila hori mantenduko dela, eta horretan sinesten dela, ez da? Eta tamales edo zorionez hori da gure testuingurua. Bai, hortze badago ere, kartelan sartzen diren edo ez, eta zenolako soka soziala sortu dezakez ikustea. De Miguel Lleria eta Otzandiano sartzen gartzelara eta bernok doan agurtzera ere, ikusiko dugunean horbait juten doan agurtzera, edo ez hori igual bai eraginak daka. Eta oposizioak kapasa den edo ez, eta hau araban oso ondo ikusi dugu kapasa den edo ez, beure ganatzea justuki eta etekina ateatzea. Honi ez niri atzo asko barrein nun Iturgaizen hitzekin, ez? Beak etzaten zunez, guri bai, Espainian eragina egiten digu korrupzioa, baina EAJari ez? Eta orduan gu gara onak eta euretzarrak, eta oso barregarria zen, Alderdi Popularra dakana beratzen ez, baina saiatzen ari da, aprobetzatzen ere ez, EAJaren korrupzio katzoa bere botoak ere eskuratzeko eta posible dauke. Oso esanguratzua da, sententziatik aratago, sententzia hau da berrezpena, ez da sententzia barri bat. Sententzia hau itxauten zuten bitartean Eusko Jaurlaritzan baitan lanen egotea. Eta ganera da kargu baten, a dedo jarritako kargu batean. Hori oso esanguratzua da.
Beraz, ez dira bi langile, ez? Hori da, ez dira bi langile, ez dira bi oposaketekin, ez gara horretaz ari. Eta publikoki agertzen ziren, egia da, horrelako fundazio bat oso txikia da, eta bere publiko oso txikia da. Baina publikoki agertzen ziren telebistetan, foroetara joaten ziren, eta hor, nik uste dut, hor dau, esanguratzuena eta hor dago adibideik hoberena zer nolako jarrera daukagun herri honetan eta berezik hainbat alderditan korrupzioarekiko. Ikusiko dugu, hilabeteak aurrera egin ala eta hauteskundeak geroz eta gertuago izan ala, ea honek zen nolako kostu politikoa izangote duen aztertzeko gai otekaren baita ere, eta orain gaizatatuko dugu, pantailaren bestalbuan zein daukagulako Julen Díaz de Argote, bera da Memoria Gara elkarteko kidea, eta azken hilabeteotan kezka agertu dute, hain zuzen ere Martxoak 3 memorialaren zentroaren egitasmoaren proiektuak ez duelako ez atzera ez aurrera egiten. Salatu dute hori ze, gaur egun proiektua izozturik dagoela. Julenek emango dizkigu azalpen guztiak. Kaixo Julen, eguerdion? Eguerdion, bai. Bai, azken batean. Bai, barkatu, esan. Azken batean zuk esan duzuna, ez? 2021 batean agertu ziren argazki publiko horretan, bai hiru instituzioak, bai apezpikoa, eta momentu horretatik aurrera bai adierazi zutela haien intentziona proiektu hau aurrera eramateko, baina hortik aurrera ez da aurrerapenik eman gaur egunera arte. Inolako aurrerapenik ez, gainera aurreikusitakoaren arabera, zentroa zuzendu beharko lukeen fundazioa eta patronatua eratu behar da lehenik eta behin, horretarako, hori ze egiten hasteko, ez dakite, deirik jaso duzue, harremanik izan duzue? Berez, haiek plazaratu zuten urtarrila honetan egin nahi izan dutela, ez? Baina guk denboretan baino gehiago jartzen dugu fokoa metodologian, ez? Edo zelan egiten diren gauzak. Azken batean, ezin da olako proiektu serie bat aurrera eraman, deien bidez, WhatsAppen bidez, guk eskatzen duguna da, dokumentuen gainean lan egitea, ez? Hori baita azken batean, egingarria izango dena. Eta gaur egun erarte, oraindik ez ditugu jaso idatziz, modu ofizial batean fundazio hori sortuko duten dokumentua. Eta aurten ere, berriro ere Martxoak 3, ez? Memorialik gabe, ez? Iraungo du. Bai, hori azkenean, ja iaia Martxoaren 3-aren atenetan gaude, baina guk esan bezala ez dugu hainbeste jartzen fokoa denboran, ez? Argi dago, plazo batzuk jarri behar direla memorial honetan lan egiteko, baina guk uste dugu egin behar dena benetan da bermatzea zelan parte hartuko duten biktimak, zelan parte hartuko duten zentro honetan bai Memoria Garak, bai Martxoaren 3ko elkarteak, eta elkarlanketa horretarako bermeak sortzea, ez? Badakigu plazoak egin eta bete behar direla proiektu hau aurrera eraman behar izateko, baina memorial hau ezin daiteke egin biktimek haiek parte hartzeko bermea izan gabe. Eusko Jaurlaritzatik azalpenak eman dituzte, ez? Zergaitik luzatzen ari den hainbeste, burokrazia kontuak direla eta baina zuek ere salatu duzu, ez? Izoztuta dagoela. Ez dakit horren atzean ere borondate edo interese jakinen bate ere antzeman duzuen. Bai, esate dute azken batean arazo juridikoak izan dituztela, apezpikutzarekin bere momentuan, hainbat arazo izan zituzten, baina, hasieran ere esaten zuten, Memoria Gara 2018an sortu zen, eta hasieran esaten zuten ezin izango zela bertan egon, apezpikutzak arazo eta traba asko jartzen zituelako, gero 2021an aurrera pausu hori eman zen argazki horrekin, esanez proiektu hori aurrera eramango zela, baina momentu horretatik nahiko izoztuta egonda prozesua, ez? Azken batean, prentxaurrekoan esaten genuen, ez da argazki publikorik eman, eragile sozialekin, ez biktimekin, eta hori da azkenean
zerbait larria bezala ikuste duguna, ez? Ez izatea oraindik dokumentuaren bat lan egiteko, horren gainean guk ere aportazioak egin ahal izateko, eta baita ere, biktimek eta Memoria Gara elkarteak proiektua eta zentroa zelakoak izango diren parte hartzeko berme hori. Gaur egun oraindik existitzen ez dena. Bueno, Julen, eskerrik asko eta ikusiko dugu hemendik aurrera berri gehiago ote ditugun. Eskerrik asko gure izateagatik. Bai, eskerrik asko zuei. Zurine, zer duzu esateko? Arabarra izanik. Bueno, martxoak 3 bada Araban eta nik uste dut Euskal Herrian osoa, baina batez ere Gasteizen oso kontu berezia, nik uste dut hiri guztia mugitzen diguna, eta memorialaren ideia ateatzenean nik uste dut sozialki oso ondo hartua izan zala, gogoratu behar dugu gaur egun martxoak 3ko eliza. Ez dela erabiltzen, Belenak dare esposizio badago, Belenen esposizio badago, eta ez da erabiltzen, eta orduan familiarrek, biktimak eta elkarteak exigitzen dutena, eta eskatzen dutena, nik uste dut oso bidezkoa dela, da edukitzea templo bat, memoria egiteko, eta ez bakarrikan martxoak 3, baizik eta oroar errepresioaren eta frankismoaren kontrako memoria, ez? Eurek izan ziren bere garaian, biktimak eta gizarte mugimenduak lideratu zutena eskari hau, eta momentu batean instituzioek ikusi zuten interesgarria izan zitekela, eta orduan egin dutena da kapitalizatu eta bere ganatu. Oso zaila da ulertzea, ia da horrelako memorial bat sortzea teknikoki badauka bere gauza, eta Julenek oso ondo azaldu du, fundazio bat sortu behar da, eta fundazio horren barrean patronatu bat behar da, hauek dira gauza oso teknikoak, baina ikusten ari garena da biktimak ez daudela, elkartea ez dagoela, eta oso zaila da ulertzea, proiektu bat, itzeingo diguna, kontu batetaz, herrian gertatu den impunidade kasu batetaz, zeinetan protagonistak ez dauden parte hartzen. Eske oso zaila da hori ulertzea, ez? Eta gainera, nola parte hartu dezakete biktimak hori ere izugarrizko eztabaida politiko bada, ez? Uki izan zaitezke patronaturen eragile bat, eta orduan, urtean behin bileretera junta, bilerako aktan agertu, edo zu izan zaitezke eragile aktibo bat. Eta nik uste martxoak 3ko eta Memoria Gara jendea eskatzen duna justuki hori da, protagonikoak izan nahi du protagonistak garelako. Ezki simplea da, ez dut eskatzen ari logikoa ez den gauza. Eta zentzu honetan egia da eta oso importantia da egun gai hau eramaten duen zailburua, justizia zailburua da, Beatriz Artola Zabal, eta Beatriz Artola Zabal ere EAJ-ko Gasteizko hautagaia da, ez? Beraz, nik uste dut ere, erabiltzen ari dela martxoak 3ko kontu guzti hori etekin elektoralista batekin, eta niri hau asko eskatzen hau gasteiztarra izan da, eta gainera martxoak 3 gure hirian dagan importantziaz, ez? Azkenean, memoriaren irakurketa integrala egin nahi denean horrako arazo politikoak, baina politikoak ere, bereziki politiko instituzionalak, politiko elektoralistak, ageltzen dira. Ze fundazio bat sortzea ez da oso prozesu komplexua. Kontua da, zer nolako, eta hori da Julenek nik uste dut, azpimarratu dena, zer nolako fundazioa egiten duzun, zer nolako paperekin, eta bat. Eta hor da arazoak, eta da arazoak horren atzean, oraindik ere diskurtsoa, diskurtso politiko bat dalako, eta diskurtso hori kontratu nahi delako, eta hori oso kezkagarria da. Ze martxoak 3ko Memoria Gara elkarteari bai azkenean ideologiko politikoak jaltzen zaizkie diskurtso hori kontraretako, baina gero daude beste diskurtso mota batuk, eta dau Militon Manzanari serie omenaldi etengabea Gasteizen, eta hor ja trabak nolabait desagertzen dira. Beraz, memoria integrala bai, baina memoria horren baitan kapak eta klaseak daude. Ez da, nik uste dut, garaian argazkia atera zutenean, argazkia atera zutenean, hor promesa eta hitzemate oso argia egon zan, edo nahiko argia egon zan honen egiten aldekoa, oso itzuziaz esan biktimekin kontuan, ez ziren biktimak kontuan hartu, baina ikusi da promesa hori promesa baten geratu dela, eta hau ja etengabe bate izaten nahi da, eta errekonozimendua partziala egiten dela.
azkenean, errekonozimendu bat egon daiteke, edo errekonozimendu bat dago, eta ikuste dugu horren faltzaritatea, errekonozimendua bai, baina errekurtsoak ez. Errekonozimendua bai, baina nik erabakiko dut noraino izango den errekonozimendu hori eta kontrolpean. Niri gorazten dozta imaten torturatuekin geltatu dana, ezta? Adibidez, bai, errekonozimendua bai, baina errekonozimendu hori izango da gainetikoa eta erantzukitzunak barik, eta ben da, errekonozimendua bai, baina memoriala ikusiko dugu bai, ez, eta nola. Eta zentzu horretan, triste da, interesgarria Zurinek aipatutako Artolazabalen inguruan eta bere paperaren inguruan. Hor, segurenik Artolazabalek saiatuko da. Bide batez, behin baino gehiagotan Artolazabal gogoratzen digu Gasteiztarroi bera Zaramaga auzokoa dela, Martxoak 3ko auzokoa beraz Zaramagako alaba dela, eta nik uste dut hau komunikatiboki oso pentsatuta dagoela, bai, barkatu. No, ez, egia da, baina puntua da horrela aurkezten bada eta logika elektorala izango duke, baina atzetik ikusten badugu ez dagoela ze, eta gainera biktimek aldarrikatzen dute, eta kesatzen badira, igual eraginkorra izango da eta mugitu beharko da lehen bailen. Bueno, hemen utziko dugu gai hau, eta osteguna izanik aldartez ere aldatzen jogo gara, asteburua hurbiltzen ari den heinean, badakizue gainera atzokoan Astigarragan hasiera eman zitzaiola txosgaraiari, gaurkoan ere Araban, eta beraz ezakite zuek dagoeneko zita edo planik egin duzuen, ez? Eguneroko eta urteroko plan horiek. Ez, berandu goaz, kuadrian esan darot. Egia da, norabait, keskatzen dagoela, garai hauek oso positibak esaten dira bereziki sektore batzuetarako. Keskatzen dago esan nolako masifikazioa emoten ari diren honen arira. Hori esan behar dut, eta gero eta gehiago hitz egiten da ari da honen inguruan. Hernanira jutea eta oso gauza masiboa da, eta Hernaniko biztanleek nola bizi behar dute beraz. Parte txarrare emoteko asteburua etorten den haren, aipatzaren zen ikusten dut gero eta importantagoa izango dela. Eta importanta izango dalako norabait diseminazio bat egotea gai honen inguruan. Pandemia amaitu den honetan edo ematen duen amaitu da definitiboki hor kraken hori dekogun arren, posgarria izango da enbeste jende ikustea kalean eta bereziki Euskal Herriaren baitan disfrutatzen eta gozatzen, ezta? Jai giroa eta jai gogoa egon badago, ez? Eta gainera, Shakiraren azken hitarekin batera, ez? Asko entzungo da. Bide batez, eneko Ander esan du masifikazioa, nigehituko nuke gizonen masifikazioa, batez ere gizonak eta bere gizontazun guzti horrekin okupatzen dute espazioa. Zentzu horretan, mugimendu feminista lan asko egiten du Zagardotegi garaian, ere hori mezu hori ere bidali behar da. Baina Shakiraren abestia asko joko du, nahi dugun eta zitzegin. Nahi dugu Shakiraren abestia. Asteburu etorten da eta asteburuetan horreakoak dira. Eta Shakiraren abestiarekin. Zer gertatu da, Shakirak atera dula abesti bat, oso pikantea, esango nuke. Pikante. Pikeren kontra, gora ezagun, Pikek adarra jarri ziola bere etxean, eta polemika zuertatu da, zen abesti horretan Pikeren kontra iten dut, eta baita Pikerekin dagoen neska berriaren kontra, piztu da polemika zaretan. Tarduan dago Pike aldeko jendea, Shakiraren aldeko jendea, eta Pike bikote berriaren aldeko jendea. Orduan ez dakitze timekoa zaeten zuen, nik Shakiraren timekoa naizen. Batzutan bauketzen zaztioa ez, emakumeek exigitzen digutela gehiago. Horrelako despetzo musikak entzun ditugu behin baino gehiagotan gizonez eginda, behin baino gehiagotan, eta orain badirudi emakume batez adarra jartzen digutenean, pulkrak eta gonak eta marabillosak izan behar garela, eta egia da, Shakirak gaizki egin duela, neska horren kontra egiten, baina nire ilusioa da gaur Pikek kafea tragantatu zaiola, eta hori da importanteena, ez dakitzu ez pentsatzen. Azkenan, abesti hau dabil leku guztietantik mugitzen Euskal Herrian ere. Baten du askotan irla bat galera, baina Euskal Herrian ere horrelako interes ganera internazionalak, ze Argentina daño junda egiten abesti mediokre bat, ze abesti supertzarra da, baina edukian oso interesgarria. Eta darrikatu behar dugu Euskal Herrian ere saltzeo hauek gustatzen zaizkigula, interesatzen zaizkigula, jarraitzen ditugula, eta horrek ez gaitu egiten... Gure WhatsAppa zeuden topera, eta horrek ez gaitu egiten Euskaldun gutxiago edo gehiago.
interesa daukagu, eta interesa zein izan da, entzutea nola abesti mediokri, baina oso zuzen batean, oso zuzen. Indirektarik ez dago, direktak. Zuzenean esaten du, claramente, eta Piqué esaten du, argi eta garbi. Eta zen nolako entrainak eta gaur ditzi bat irakurri dut esan ez, bakoitzak erabakitzen du nola errentabilizatzen dituen bere adarrak. Ogazunari ordainduko dio, gogoratu behar dugu, Shakirak badaukala ogazunarekin jale bat, orduan igual abesti honek ekartzen dizkion etekinak erabiliko ditu azendari ordaintzeko, eta egin behar du gainera, ez? Hori justu nengoen pentsetan, 6 ordutan edo 8 ordutan esan ditu 18 milioi, 6 milioi bizita seguro dirutza lortzen duela Espainiako ogasunari ordaintzeko oso ondo. Espainiako ogasuna aipatzen du ere, abestian, eta Pikeri botatzen dio, errua, hor ere... Ikusiko dugu Pikek erantzuten duen edo, ez? Eta nola dagoen ja salseo ere gustatzen du. Gogoratu behar dugu, eta lehenago esaten zuen enekok, baina salseoa, holan programa hauek, salseosko programak Euskal Herrian izugarrizkoa dentzea dakate. Gero jendea ez du ez daten ikusten dutena, baina zuk ikusten dituzu audientziak, eta Euskal Herrian salbame bezalako kontuketa horiek asko gustatzea oso kotia galelako. Eta puntu txiki bat jatzen eta lehen, korrupzioaren inguruan hitz egiten dugu, Peperi korrupzioak eragina handia izan zuen, eta Espainiak eragina handia izan zuen, horrelako historia bat, korrupzio historia bat, lotu zalako, bai Marbella, horrelako programek eta horrelako saltzeekin. Hau da, esaten dugunean akademiatik edo politikatik edo hainbat esparruetatik jendeari hitz egin behar zaila, jendeari horrelako gaiek gustatzen zaie. Igual ez zaie gustatzen nola kontatzen ditugu guk, edo nola kontatzen diren horrelako bestelako programa serioetan, baina gai hauek interesgarriak dira. Eta hemen, Piqué bai, adarrak bai, baina Haciendare horretzen badago. Gauza batek ez dadila bestea estali baita ere ez, eta horixe. Euskaldunak ere, dakigola barre egiten askotan ere seriotzate jotzen gaituztelako ez, edo ezkerreko jendea oso serioa garela, ez dakigola barre egiten, bueno, badago. Ez da, hemen utziko dugu gorko solasaldia Zuriñe Rodríguez eta Neko Ander Romero, eskerrik asko, beste behingurean izateagatik. Eta egunero bezala, ordubitatik aurrera, eguneko albiste nagusia Karolina Suarez lankidaren eskutik ondizan. Izan dut, idazte dela niretzat libre sentitzen izan territorio bakarra, eta hori zainduko dut otsoen kontra eta lukurreriaren kontra. Ez dakit, fakturak pagatu beharko ditut eta eukiko dut beste lanbide bat, ingo dut egin behar dana, baina nik ez dut nahi nire idazketa saldu. Ez dut saldu nahi. Zaindu.